zuen Sumarte erretzen. Empatizatzeko, jendearekin empatizatzeko duen ahalmen hori, ez. Bera bada persona bat edonor entzuten duena, bitarteko bereziak eskaintzen dizkiola edo horixe, ez. Beste sensibilidade politiko eta ideologiko batzuetako jendearekin ulertu. Askotan ez da horren beste ideologikoki hurbil egotea, baizik eta konfidantza izatea aurren lapurtu. Eta nik uste dute berarekin hori gertatzen dela. Arnaldo Bekak zuen politikan hitz egiteko ere beste modu bat eta ezker abertzalearen tradizioan baita ere eskerak eta portavoz bezala izateko beste modu bat. Nik uste dut itzelezko balioak dituela, balio horiek guztiak ipini ditu kausa baten alde, herri baten alde. Karisma berezi bat daukagu hori uka ezin da. Askotan hitz egiten da karismaz, ezin esango dizut ere nola neure edo daiteken hori, ez dakidalako. Eta gaixa hori, konexiak, eta hori ere ez da. Lan asko egin da, baina lan asko egin behar dute ezker abertzaleko guztiak. Bai, baseko militanteak, bai estrukturetan daudenak, eta guztiak egin beharko dute lan, zen pertsona batek ezin bat dana. ¿Estás en directo? Zintan batu ez dago? Tiene que hacer un trámite aquí. Espérate, Dave. Egunon eta ongi etorri berria telebistari begira zaudeten guztioi, goiz gabiltza gaur, inoiz baino goizago, zakit inoiz horren goiz hasigarren etxontan lanean. Eta, paia aurkizuko den, elzi?
Egunon baitan baian zaudeten guztioi. Eta San Ferminetan ere bai, Horrengo Izierroa horrengo ez eta da kubrutzen, bai. Oso ondo, bueno, izango zen prebetari biltzen zaretenak. Bueno, egunon, ere ez nahola, berria Egunkariko Euskal Herria politika saileko kazetaria, eta gaur txekoa ez den, gure kazetaria ez den, baina bestela ere analista eta sakontasun politiko handiko iritzi emailea, Floren Noiz. Egunon. Egunon, sortuko Iratzar Fundazioko zuzendaria. Eskertzen dizugu, zuri ere bain noski, baina zu nola etxekoa zen, zu garrixago da zuri eskatzea. Eskertzen dizugu Iruñatik etorri zen Andoaingo zentral honetara gure programa hau egiteko. Bueno, ezaguna zerratik gauden hemen, otegi gaur karlatuko dute, 6 urte eta piko kartzelan pasa eta gero, irudietan ikusten ari garen bezala ikusmin handia dago bai jendearen partetik eta bai komunikabideen partetik. Jakin dezazuen, seinale hauek egin alizateko, bi seinalekin egiala lanen, alde batetik Argazki Press, argazki agentziak emango duen seinala, eta baita ere Hamaika telebistak emango duen seinala. Eta gure hau posibiliten duten lankide teknikoak aipatuko ditugu, Ander Garzia daukagu realizazio lanetan, eta Urkizu daukagu regidore lanetan. Eta bestela talde oso bat ere badago gure atzekalde hortan, Jon Olano, Jon Ordóñez, Iker Valentziaga eta talde oso jarri du gaur martxan, uste dulako gaurko egunak merezi dula. Hala da, Floren, zuzu, gaurko egunak merezi dulako montaje bat egitea? Ikusmin handia dagoela nabarmena da, ikusten hemen ere ordenagailutan eta ipadetan ikusten ari garen irudietan, eta bueno, atzotik eta ja aurreneko egunetan ere sumatzen zen, ez? Txantxen artean batzu lenguan esaten genuen ez ote zuten askatuko gaur gabean barte hau dena bertan bera uzteko nabarmena baitzen gaurko egunak itzala handia emanen duela eta galdera da zergaitik, eta nik uste dute galdera interesgarria dela, zergaitik piztu den alako zorigaitzez herri honetan ohiko gauza da jendea kartzelatik ateratzea, zorigaitzez, ezta? Zorionez ateratzen dira, baina zorigaitzez askotan gertatzen da kartzelan egon direlako, ez? Baina oso gutxitan gertatzen da lakorik, eta nik uste dute horrek zer pentsa ematen du, zergaitik Arnaldoren irudiaren eta ibilbidean inguruan zergaitik katalizatzen den edo biltzen den horrelako emozioa, arreta, eta nik uste dut horrek zer pentsa ematen duela. Nola guztutzu gaurko eguna, Negoitz? Ni justu, netorri naiz, goizean kafe hartzen taberna batean eta Telecinco zegoen eta esan du, hoy está previsto que salga de la cárcel da. Baina, nola, previsto ez alda aterako ba, ez? Zu izan duzuna, ez? Igual bart aterako dute eta beste atzeko zalantza sortu nahi zuten, pixkete umore puntua jarri ze goiz honetan. Ez, ikusten da ikusmin handia dagoela eta berak ere somatu du azken aldian, igande honetan, joan den igandean, Rufi Etxeberria joan zen, bera bisitatzera, azkeneko bisita egin diona Rufi bera izan da, eta gero adierazi zuen, ez? Sentitzen duela kanpoan ikusmin hori dagoela eta nolabait presio hori ere sentitzen duela, ez? Lehen aipatu zuen espekulazio horretan bezperen utziko zuten, gerta liteke Espainiako gobernua dagoelako inpas baten, ez dakite badauden edo ez dauden, esatok adierazgarria da, Sorozko orain dela bizpahiru urte zuten utziko kartzela baten atarian horrelako harrera bate egiten, ez da ere gero, uste gainera ekitaldi bat daula aurrekusi eta kartzela atarian, gero zekoa, Elgoibarren gaur ingo duten herri harrera eta gero ekitaldi politiko gero itzengo du hortaz Belodromoren godena larun batean. Baimendu izana bai Auzitegi Nazionalak, bai lehengoan Espainiako ordezkariak Logroñon esan zuen, beak utziko dula gauzak egiten eta ez balin bauzera errar hori segituko dela. Esan nahi du aldaketa bat ere badola, talante aldaketa badola Espainiako gobernuen partetik, edo gehiago da Espainiako gobernua dagoelako nola dago indarrean dagoen eta ez dakite segituko eta ez duten segituko olako... Nik uste du gehiago dela, beti zuzenbidea, hau da zer ahalbideratzen den eta zerrez indar harremanen arabera izaten da. Eta nik uste dute gaur egun ez direla ausartu. Eta ez dira ausartu batetik nabarmena delako indar harreman horretan zaila izan zitekela horrelako debeku bat. Hori batetik eta bestetik ikusmin berak ekartzen du espektakularidade hori, hau da, egiten den edozein gauza mundu osoan jakingo da, normalean ez bezala. Orduan, nola permititu dute edo nola albideratu dute, bazuten besterik, hau da, jakinda munduko zenbat komunikabide eta ze oihartzuna izan duen egin
dezaketen beste zerbait, nik uste dut, ni behintzat nire interpretazioa termino horretan. Seguruena, hau ez zaie gustatzen, seguruena nik erdi txantxetan esaten nuen bart aterako zen saiatu dira, ez zara bakarra hori izan duna, jente asko kindu espekulazioa. Guk bideatez ez ditut epatu, gu dozko gorain 3 kazetari Logroñoko kartzelatari, entekagu Laran Badira Beitia, daukagu Maialen Nuna Nue eta Odei Iruitagoiena. Eta horiek atzo atxaldetik daudean zegerta ere. Eta ez ziren bakarrak, komunikabide gehiago zauden atzo. Eta sortukoak ero bai, Denak ero baian zeuden. Sortuko jendea atzotik fonda dago. Normala da, nik ez dakite legislazioak nola ze terminotan esaten duen, ezta? Eguna gabeko 12ak eta batean hasten da, ezta? Orduan, hori gerta ziteken traketxa, itxusia izango zen, baina, karo, hori egin ez izanak ekartzen du beste irudi hau eta orain ikusten ari garena ez da jendea ikurriñakin eta ez dago inguruan dago atean, hau da, espazioaren okupazioa beti garrantzia handia dauka, Espainiar estatua horretan oso obsesiboa izan da beti eta nabarmena da, osea, badirudi jendea zain baino kasik kartzelara sartzekotan dagola, ez, ateratzeko, eta hori irudi oso potentea da. 2008an atera zenean Martutenen orduan ere kanpoan bazauka jendea, eta egin zituen adierazpenak, gaina oso goiz atera zen, gaur baino goizago atera zela. Eta gero, ez dakit arratzalde bertan edo Elgoi Barri egin zioten harrera bat. 2008a PSOE zegoen, orain epaila erantzun beharren izan da. Baina Urquijok provokatu dolako ere bai, Urquijok ezkerrezko jotzen du, ez? Beti dago gauzak debekatu nahian eta eskatzen. Neko nabarmena izan da, hau debekatzea ez zuela, zentzu handirik. Urquijo aipatu zuela jende askoak izaten du, galdetu beharren zen izango den Espainiako hurrengo presidentea ez da gaurko gaia, baina da, libratuko gara Urquijorekin. Hori da jende asko egiten duen galdera, ze Urquijoekin libratzen bagara esaneko du, beste presidente bat, eta zurezki baino, bueltatu daitezen gaurko honetara. Gaur gainera goizean esnatu gara New York Timesek argitaratutako elkarrezta baten, da reportaje bat reportajeatua, esaten duena gure ofizioan, Arnaldo Otegi konfirmatu dio New York Timesei, jende askok espero zuena konfirmatzea, eta da aurkeztuko dela hautagai izateko EH Bildurekin batera, nola ikusten zu albiste hori. Gero itzengo dugu, behin kaleratuta gero itzengo dugu Arnaldo Otegin etorkizunaz eta panorama politiko ireki liteken edo aurrean itzengo duen paloma politikoaz. Nola ikusten zu gaurko efektu hori? Ni batetik aipatu nahi dut, kartzelatik gertzen aurretik horrelako asmoak agertu izana, Otegik. Goazen 2008ra, atera zen kartzelatik abuztuaren 30ean eta hitz batzuk egin zituen, baina gero bere lehendabiziko agerraldi publikoan 3 hilabetera egin zuen. Garan elkarrizketa eman zuen. 3 hilabetean egon zen jendearekin hizketan. Eta gero urrengoa urtarrilean egin zuen Kursalen ekitaldi bat. Eta gero urrengoa martxoan egin zuen, gero bateragunetzeko kidetzat jo zituzten prentsaurreko hartan, famoso hartan, ez? Hau da, hainbat hilabetetan kasi hitz egin gabe hontzen, ez? Ezker Abertzalea bere baitan eztabaida handi batean zegoen, estrategia politiko-militarrarekin segitu ez, eta tentuz ibili beharra zaukan, urte eta erdi egon zen kartzelan Otegi itzen asko, orain ia 6 urte eta erdi. Eta orduan, gutxitan azaldu zen urte erdi batean. Orain aldiz, beste egoera batean dago, egoera xamurrago batean dago politikoki. Gero EH Bilduk, sortuk, azbatu beharko dute, bereien bidea zein den, findu beharko dute, zehaztu beharko dute, hobetu beharko dute. Batetik alde hori, ez? Eta bestetik, nahiko nabarmena da onartu beharra zaukala lehendakari gai izatea, ez? Jendea ari zitzaiolako eta barrutik ere batzarrak eta antolatzen ari direlako eta bere izena ateratzen delako eta besterik momentuan mintzat ez. Orduan, politikoki bada oso esanguratsua atera bezperan New York Timesi, eta ez da edonor New York Times ere, adieraztea lehendakari gai izateko prestutasuna daukala. Garrantzia badauka, batetik lehen esan bezala ez dauka jendearekin hitz egin eta estrategiaz eta
eta hausnartu eta kontu zibile beharrik eta bezik eta ja, asmo jakin batekin ateratzen da eta gogo horrekin. Ikusten ari garaz, zuzeneko irudiak Logroñoko kartzelatik, atarian ikusten ari garaz, pantailara ezkerreko partean, irudian ezkerreko partean, Juli ikusten ari gara bere kidea, bere emaztea kidea, kide familiarra eta gero militantzia kideara izan zena berarekin bere garaian. Nola ikusten zuzuk efektu hori, lehen ipatu New York Timesen ateratzeren efektu hori, beti bilatzen dira, zu lehen ipatu zu leku guztietan daukate hauek kasu hauetan duten da hartzuna, nola ikusten zuzuk kasu honetan bilatu izan efektu hori? Nik uste dute, ikusmin hori nabarmena izanik eta biziaren jendartean normala da hori baliatu nahi izatea, eta nik uste dut onuragarria dela ere. Azken finean Euskal Herriaren borroka eta hemen dagoen demokrazia egarri hori eta askatasun egarri hori askotan oso izkutua izan da, oso satanizatua izan da, eta aukerak balin badaude horri beste ikuspegi bat eskaintzeko eta bestelako mezuak zabaltzeko nik uste dute erabat zilegia eta zuzena dela baliatzea, ezta? Eta hori eginda kasu honetan, Arnaldo Otegiren etorkizunaz ari gara, ezta? Ze izan daiteken, zerrez... Gero igual utzi dezake hori kaleratzerako nahi bezu. Hori da, baina horre zalantza bat argitu da horretaz, eta da, azken finean, Arnaldo Otegi pertsona politikoa izan da ere, pertsona ere bada, eta pertsona den heinean, 6 urte baino gehiago kaletik ateman duena, eta han inkognita bat egon ziteken, berak bere burua nola ikusten zuen, denbora behar ote zuen, hemen egiten ari gara, denborak oso estu datozela, ez da hemendik 2 urtetara joango ote zen, ez da, orain kasila erabaki bat hartu beharra, eta hori badirudi hori argitzen dela, ez da, bera prest dago da, hori gauza importantea da. Segun zer argitzen duen Urkullu lehendakariak, izan litezke hauteskundeak baita ere maiatzan hasieran edo aprilaren bukaeran, beraz, beharko luke zurazki 2 hiru aste barru bertan bera utzi, ala balitz bertan bera utzi parrantu ez. Baina, itzengo du gero nahi zuek geroaz, nola azalduko zenioke bateragune auzia zer izan den hori izakin batek? New York Timeseko kazetari batek nola azalduko zenioke hitz gutxitan bateragune auziaren gatik da Arnaldo Otegi eta beste kide batzuk ere bai, ezagunaztu besteak ere odila, oraindik ere kartzelan daula Rafa Díaz Usabiaga eta horren dela gutxea eta dela beste irukidez. Zertzen bateragune, beste auziaren eta auziaren ondorio judizial eta politiko, baina zertzen bateragune deitu izan den talde bateko. Enekoitzak aipatu du Ezker Abertzaleen estrategia. Nik bi ideia azpimarratuko nituzke, bat mendekua eta bigarrena sabotaia. Mendekua Espainiar estatua momentu batean pentsatu zuelako euskal independentismoa eskina batean zuela gaindituta, ez zuela etorkizunik, amildegira botako zula bere burua, hori etzen gertatu, eta gertatu etzen neinean, eta ustekabean gertatu zen neinean, norbaitek ordaindu behartzun faktura hori, horregatik mendekua. Eta sabotaia nabarmena izan delako, eta nik uste dut hori nazioartean azpimarratu beharrekoa dela, ezta? Hemen fase, gatazka luze baten fase armatu bat bukatzeko aukera zapuzten eta saboteatzen ibili dela Espainiar estatua, bereziki gobernua, ez bakarrikan ze, hemen judikatura eta beste instantzia batzu sartzen dira. Ni beraz azpimarratuko nituzke mendekua eta sabotaia. Eta gero bateragune bera, azken finean logika horretan hori da, azken finean hori eraikuntza juridiko politiko bat izan da. Mendeku eta sabotai horri izena eta karakterizazio bat eman diote, mikrofonoa edo mikrofonoen parte bat joan da, eta azken finean termino hietan izan da. Nik uste dute herri honetan halako eskanduloak asko ezagutu ditu, baina behar bada bateragune deitutakoak ongi ordezkatzen ditu beste guztiak eskandalosuena delako, eskandalogarriena. Mendeku aipatu duzu eta Arnaldo Otegik esaten du, 2009ko urriaren 13an atxilotu zituzten Donostian Laben egoitzan, eta gero Elgoi Barko etxera eraman zuten, Espainiako polizia kotxean, eta Zarauzko ordainlekuan pasatzerakoan pentsatu zuela urteetan ez zela handik pasatuko berriro. Ja, bazekien preso sartuko zutela, epaituko zutela, eta zigor dexenteko bat jarriko ziotela. Beraz, mendekua aipatu izan du behin eta berriz Arnaldo Otegi kasu horrekiko. Eta gero bestetik, politikoki, uste dut, Espainiako estatua
inkompetente bezala agertu dela. Hau da, Espainiako poliziak atxilotu zuen, epaile batek aginduta, eta Espainiako polizia badakigu noren esku dagoen, eta garai hartan PSOE zegoen Espainiako gobernuan. Eta gero epaiketa bat egin zen, epaiketaren aurretik ikusi zen Ezker Abertzaleak, Otegiren eta hauen taldeak zer txosten zabaldu zuen Ezker Abertzalean, Arkaitz Rodriguezek esaten zuen gure elkarrizketa batean, Espainiako polizia labeko egoitzara sartu baino minutu lehenago, 2 minutu lehenago zabaldu zutela internetez txostena. Bueno, gero etorri zen Otegiren eta karta estremeratik, bide berriak eta tresna berriak eta eskatuz, gero Altsaseko adierazpenak, gero Zutikekoa 2010ko otsailean, Sorturen estatutuak, hori guztiaz. Eta gero epaiketa. Epaiketan ere Otegi esan zituenak, estrategia errotik aldatzea zela beraien helburua, osoko zuzenketa egiten ziotela orduko estrategiari, esaten zuen P eta M, M-ek ja nolabait soberan zegoela eta zer batu egiten zuela, bide politikoen da demokraten aldo gapuz, hori guztia publikoki esaten zuen eta baina barne mailan ere hori esaten zen. Eta hala ere zigorra etorri zen, eta halako baten, epaiketan bertan Otegik esan zuen, gertatzen ari zena zela Ezker Abertzaleak esaten zuen hori, esan eta egin, eta hori ari zela gertatzen, epaileak pentsatzen zuena, epaileak egozten zion, eta gero sententzian, hala agertzen zen, etako buruzagi bezala, zuzendaritzako kide bezala, Otegi eta Rafa Díez. Etzan hori gertatu, bezik eta estrategia politikoaren aldekoek, behin apustua aurrera atea zuten. Eta estrategia politiko-militarra geratu zen, baztertuta, 2011ko urriko agirian ikusian bezala eta ondoren ikusian bezala. Beraz, inkompetente bezala gertu da Espainiako estatua, baina mendekuz jokatu duze. Gero abokatuek eta sartu dituzte rekursoak eta hauek kalera ateratzeko, zigorra 3 laurdenak bete eta zeudenean, baina Arkaitz Rodriguez, Miren Zabaleta eta Sonia Jacinto atera ziren zigorra beteta, osorik, 6 urte. Arnaldo Otegi ere bai, eta Rafa Díez berez gaur ateako zen, baina 17 hilabetean ama zaintzeko baimen batik egon zen baldintzapean aske eta hemendik 17 hilabetera aterako da. Mendekua eta inkompetentea Espainiako estatuan, nik uste hori dela laburpen bat. Goazen, zerrazondo politikora, esaten duen bateragune lotzen dut estrategi aldaketarik. Ezker Abertzaleak abiatzen duena, barne gogoeta bat, orantxe atera da kalera ekarri armak Imanol Uriak induen liburu eta hor xetasun handiekin azaltzen da hori, baina Floren, nola azaldu iguztu nola izan zen transizio hori, nola izan zen estrategia aldaketan, nahi balin deitu, beste modu atera deitu, Ezker Abertzaleak eragitzen duenean borroka armatuaren zikloa bukatu behar dena. Hori denbora eskatu zuen prozesua izan zen, hausnarketa ezberdinak uztartu ziren, maila ezberdinetan, eta etzen gainera prozesu erraza izan, izugarrizko kriminalizazio eta pertsekuzio garaietan gertatu baitzen, eta hain zuzen ere aipatzen ari garena horren ikurra da, ikur ezagunena, baina ez bakarra, izan zen eztabaida prozesu bat, baldintza kaskarretan, dena esan behar da, hau da, etzen hausnarketa normal edo horrelako eztabaida normal baterako hori da baldintza horiek ez ziren eman, eta hala ere nik esango nuke nahiko eztabaida sakona eta zabala izan zela, jende asko hartu zuen parte, jarrera ezberdinak egon ziren, behar bada jarrera horiek ere denboraz aldatu dira, baina garai hartan planteatzen zen batetik esan ezagun aldaketa bat, estrategiaren egokipena, eta bestetik erresistentzia batzu zeuden, zalantzak, hori zertarako, hori nola, nork, gauza horiek mahai gainean jarri ziren, normala denez, erresistentzia horiek nik esango nuke denboraz aldatzen joan direla, hau da, kasu batzutan zalantzak ziren, eta egoera berak eta ibilbide berak bilakaerak argitu ditu zalantza batzu, baina garai hartan etzen erresa, garai hartan ere, argitaratu ziren azterketa batzuk, eta horrelako aurre ikuspen batzuk mahai gainean jarri ziren, eta bazirudien
erronka zela hirugarren bide bat aurkitzea batzuek lehen esten edo inposatu nahi zuten etxipena, rendizioa, eta esan ezagun gotortze edo horrelako posizio baten aurrean, ezta? Bazirudien batzuek pentsatzen duten ezker abertzaleak bakarrik biotako bat zuela, ezta? Edo nolabait esateko Euskadiko ezkerra eta PMren bidea berresten zuen, ala zerbait, ala grapo bilakatzeko bide bat hartuko zen, amildegiaren metafora eta erabiltzen zen, eta ezker abertzaleak asmatu zuen hirugarren aukera bat, eta aukera hori zen estrategiaren egokipena ez bata ez bestea, biak nolabait baztertuta. Hori garai hartan orain beti gertatzen dena, gertatutakoa badu bere logika eta dena uztartzen da, eta orduan ematen du oso logikoa dela dena eta hasieratik besterik ez zegoela. Normalean ez historia hala gertatzen da, ez? Badakigu zerbait gertatu dela, orduan badirudi besterik ezin zela gertatu, baina bai, gertaziteken besterik, eztabaida beste ondorio batek hartzen altzuen, ez zuen ekarri jendeak nahi zuelako bide hau hautatu, eta nik hori azpimarratuko nuke, eta han pedagogia bat egin behar izan zen, eztabaida hori ongi bideratu behar izan zen, eta Espainiar Estatuak momentu batean pentsatu zuen Arnaldotegi, eta Arkaitz, eta Rafa, eta beste batzuk, gero beste atxiloketa batzuk ere egon ziren, eta ilegalizazioak eta bar, pentsatu zuen momentu batean atxiloketa horien bidez hori zapuztea bazuela. Hau da, hausnarketa edo eztabaida zail hori blokeatuko zuela, eta han porrot egin du. Nik esango nuke porrot bikoitza izan dela, batetik ez zuten usaindu. Beraiek pentsatu zuten ezker abertzaleak ez zuela gaitasunik egoera horri aurre egiteko. Ustekabean beraz hartu zuen Espainiar Estatua, hola gelditu zen ustekabean harrapatuta. Eta biharrenik ustekabe horren aurrean erreakzionatzeko moldea ere oso kaskarra izan zen. Ez zen izan gauzak itzultzeko gai, azken finean ez zuen hori oztopatu, ez zuen atzera eraman, eta egin zuena izan zen azeleratu eta gainera gauza importante bat, legitimatu. Jende askorendako zalantza giro horretan, laino horietan, Espainiar Estatuaren jarrera oso argigarria izan baitzen. Argi bat zen, logika, historian zehar nagusitzen den logika bada, eta estatuari hau ez zaio gustatzen beraz hain gaizki ez da egongo. Orduan, uste hori oso argigarria izan zela. Beste puntua eta azpimarratu nahiko nukena da, badakigu bateragune talde badela, hauzi juridiko bada, eta hola gelditu, eta bost horien atzen asko da dela, ez da razionala pensatzea, lagun horiek bakarrik tiratu zutela eztabaida hartan, ez? Baina adierazea da talde hortan egotea bi historiko egoteko adinean daudenak, eta nekoitz beste hiru gazte, ez? Nola interpretatzen duzu egotea hiru gazte? Gazte zienak, orduan gazteago zienak, eta gero hiru historiko talde... Hori Otegik ere esan du, transmisio lana eta egiteko gazteen beharra ezinbestekoa dela, eta orduan Arkaitz Rodriguezek berekin orpozopo egin zuen lana, eta hori Arkaitz Rodriguezek berak esan du eman dituen elkarrezketatan. Eta gero kartzelan ere batera egon dira, eta 6 urtean batera egoteak ere, bere formaziorako eta lagunduko zion, bere kabuz egin duenaz gainez. Baina, Otegi eta Rafa Diez atxilotu zituzten eta biak aterako dira 60 urterekin. Eta bere aintzat oso importantea da, eta ezker abertzaleak hori beti landu izan du, beti gazte erakunde bat eduki duelako izan desberdinekin, ilegalizazioagatik, errepresioagatik, baina hori ezker abertzaleak beti landu izan du. Floren bera HBko bozeramaile zenbat urtekin izan zen? 82tik kartzelan sartu arte, 87an. Zenbat urte zenituen, 20 piko? Bai, 30. Jon Idigoraz eta biok zineten bozeramaile. Eta orduan ere hori bilatzen zen. Nik esango nuke ezker abertzalean hori beti bilatu dela, ez? Eta hain zuzen ere azkenen urtetan errepresioak hori urratu nahi izan du, transmisioa. Belaunaldien arteko elkarlana eta esperientziaren transmisio hori oso esanguratsua da, ze lan hartu dituzten errepresio mailan hori geldiarazteko. Horrek ere ematen du beste hausnarketarako. Aipatuzue Arkaitz Rodriguez eta Arnaldotegi ondila biak kartzela berean, Arkaitzek esan dauka elkarrizketa batean,
elkarrekin hon denbora hortan, denbora guztia politika zizketan pasa dutela, hartaraino, bazuela Euskal beste presoat, Euskal presoa talde hortan, eta joan itetzela patiora, edo zein nogat, bibliotekara joan gezen, esan ez, nazkatu tetzela, pasatzen zutelako bi animal politikok, egun guztia izketan hori Arkaitz Rodriguez kontatuko uste gure elkarrizketan, edo beste non baiten irakurri dut. Arnaldo Otegiren figuraren inguruan, Ezker Abertzaleak beti ihes egin du personalismoetatik, eta lider karismatikoak eukitzeatik, baina gero, Ezker Abertzaleak eukilezake bere komunikazio estrategia eta bere antoleta estrategia, baina gero herritarrak gauzak ikuste ditu eta orduan gure Xabier deitzen zioten, Xabier Arzalluzi jende asko deitzen zion EAJan, eta ukaezina da Arnaldo Otegi daukan Ezker Abertzaleak daukan tiroia eta daukan, beste anekdota da, Xabier Arzalluzi kontatzen du Tizarra Garazi garaian, EAJ eta Ezker Abertzaleen arteko harremana asko zobea zenean, nola batzukietatik eskatzen zioten Xabier Arzalluzi Otegi eramatea batzukietara hitzaldik ematea. Eta esatu Xabier Arzalluzi prometan kazetari afariaten esan zuen, hoxe bakarrik falta zitzaigun, ez? Orain ni antolatzen hastea batzukietan Arnaldo Otegiren elkarrizketako hitzaldiak. Nola ikusten duzu figura bera, aparte bere sakontasun politikoa eta bere preparazio politikoa, nahiz eta Ezker Abertzaleei ez gustatu eukitzea holako lider, beste alderdi batzuetan dauden liderazgo kontzeptu horrek, liderazgo irudi hori, nola ikusten duzu, nola iritsi da Ezker Abertzalekoa, eta Ezker Abertzalekoa ez den Katalunian esateko, gaur ari gara ikusten hori irudia, gaur Luis Llach eta kuadrilla hori hor dago Logroñoko espetxe kanpoaldean, Ezkerretik joan dira diputatu eta bado senatore bat, Santi Bidale epailea horren dela gutxi magistratua zigortu dutena Espainian zigortu dutena, orain senataria Ezkerrarekin, jende asko da kartzela atarian, da denok ateratzei gaude, baina bitartean nola ikusten duzu figura hori berea? Nahiz eta Ezker Abertzalean beti joera bat ez eukitzeko, ez bultzatzeko, betxat ez bultzatzeko, liderazgo mediatiko horiek edo. Egia da Ezker Abertzaleak beti izan duela lidergo pertsonalen aurreko prekauzio historiko bat, gare batean pertsonalitatearen kultua deitzen zen horren aurrean eta baina eta hori nik uste dut han dagoela ere, ez, olako joera hori ez da desagertu. Baina Ezker Abertzaleak beti izan ditu erreferente pertsonalak, hori gainera jendartearen kontua da, ez da Ezker Abertzalearena, ez. Egia da, antolakuntza mailan inoiz ez dela pertsonalista izan Ezker Abertzalea, beste antolakuntza moldeetan, azkari nagusiak edo lehendakariak edo izan dituzten, formalki izan bada ere, beste ezaugarritze batekin izan da Ezker Abertzalean, ez? Baina egia da bestalde gauzak asko aldatu direla azkenengo urteetan. Gauza bada gustatzea ala ez izan den jendartean egon den eboluzioa, eta gaur egun politika maila batean espektakuloa lehen baino gehiago bada, eta maila horretan erreferentzia erreferente pertsonalek izugarrizko garrantzia hartu dute. Eta hortan Arnaldo Otegi Ezker Abertzaleko beste inor baino beki moldatzen dela bistan dago, ezta? Eta gainaztuk aipatu zu lehen Arzallus eta batzukien pasaizura, eta horrek ere badu bere garrantzia. Hau da, lidergoa batzutan esparru zehatz bati dagokio. Hau da, lidergoa lotzen da sortu, edo Ezker Abertzalean, edo EH Bildun, edo lurralde batean. Arnaldo Otegirekin gertatzen dena da nazioartean badela erreferente bat Euskal Herri osoan bada, ez bakarrik Araba, Gipuzkoa, Bizkaia, Nafarroa eta Ipar Euskal Herrian ere bai, eta ez soilik Ezker Abertzalean edo EH Bildun baizik, eta esparru sakonagoan eta berdin hartu esan ezagun ezkerreko esparrua ala esparru abertzale soberanista independentista, bietan Arnaldoren itzala oso zabala da. Hau da, ez da soilik Ezker Abertzalea edo EH Bildu beretzat hartzen duen lider eta referente bat, baizik eta hortik atere izugarrizko begirunea pizten duena. Eta hori fenomeno bada, fenomeno zentzu deskriptiboan, hori gutxitan gertatzen da eta zerbaitengatik gertatzen da, eta hori aintzat hartu behar da, eta normala da indar politiko batek hori jakin eta baliatu nahi izatea, eta horrek batzutan leku komplikatuan uzten du pertsona, ez? Hauetan nire kartzelan naiz, nire bozeramale izan naiz, eta batzutan besatu zuen. Arnaldo gaixoak ze pentsatuko du, zen. Ohore handia bada, eta
inolako zalantzarik gabe oso pozgarria da jakitea olako jakin-mina hola, horrelako gogoak ez da, baina gero zaude eta nik pentsatzen dut Arnaldok marra bat pasatu behar duela, garai batean Rubikon famatu hori kartzela gaur Arnaldok ez du soilik kartzelako marra zeharkatzen, beste marra bat zeharkatzen du eta bere bizitza aldatzen da erabat, gaur goizan preso da oraingoz, baina hortik marra hori zeharkatzen duen unetik aurrera beste zerbait da eta bateak ze izan daitekeen urtea bukatua itzin. Preso da oraingoz esan duzu eta ze gaude... Bai, horregatik ikusten dugu. Telecincokoak arrazoi, ez da previsto esan du eta oraindik ez da. Nik izan nahi... Falta da zure txisteari buelta emanez, atatzea galuko amaikater ditan eta denak hemen ordura teukitzen. Zu Arnaldotegiren testoen eta elkartzen analista zara, Sandu Floren abizek ez, ikusi beharko du beak ez epesatzen dunez, baina nuztet bere elkarrizketetan, bat berrian indako hartan, Iñaki Petxarroman gure lankideak indako hartan, han ikusten da lehoi bat kaiolaren barruan, elkarrizta guztian zehar ikusten da, kaiolatik ateratzen denean, dudarik gabe politikara dedikatuko dena. Hor jendeak galdetzen zu eta zein godu bukatu ateratako, orain dela 2 urte, bera ezautzen duzunak, Floren abizeko orain irrifarra izan du, pentsanez, igual doako galdera dela ezaututa Arnaldotegi, baina jende asko galdetzen zego, bat hemendik kanpo gabiltzanean, Katalunian da, Espainian da, esaten du, eta zein godu Otegi? Uste dute elkartza hortan eta beste batzuetan garbi ikusten da, ari garela hizketan kaiolan barrun dagoen lehoi gozeti batez ez, figura zilegi... Bake bidearen simbolo bat bihurtu da, bide politikoen simbolo bat bihurtu da. Hori berak ere irabazi du, jakina. Kontuan hartu behar da, berak zuek kartzelara sartu eta gero Mahai Nazional Berria martxan jarri zenean, 97an bera hasi zen horre lanean, bozeramaile bezala, eta gero segituan etortzen Lizarra Garazi. Etaren zuten definitua, nola zen, ere ez? Eta hor egon zen aro historiko bat. Gero 2006an ere horri zen, aurretik urte batzu lehenago Igurenekin eta Pako Egearekin eta lanean hasita gero ez. 2006ko prozesua eta Loiolan iritsin tokiraino eta bera horri zen. Eta gero Ezker Abertzalean barne eztabaida ofizial hori hasi zuena bera izan zen beste batzukin batera. Eta 2011an etak utzi zion bere estrategiari ez. Beraz, berak hori irabazi du. Eta prozesu historiko jakin horietan bera hor buru ibili da. Beraz, normala da lider bezala agertzea. Ezker Abertzale barruan, baina kanpotik ere estatuak meritu batzuk egin ditu. Kartzelan eduki du 6 urte eta erdian. Eta horretik 2008an ere egon zen beste urte eta erdian, 2007tik. Eta lehen ere bai ez. Orduan, estatuak ere merituak egin ditu. Hori Eguigurenek esaten zuen, dela Zapatero gobernu hau buru zen garaian, ez? Aipatzen zuen Grin anaien ipuineko Hansel eta Gretelen zera bat, umeekin alderatu zuen, nola zorgin batek bi aurraiek txokolatezko espetxe batean eduki zituen eta gizendu zitezen, horrekin olako adibide bat edo paralelismo bat egiten zuen, Otegi berak gizentzen ari dela estatua, ez? Eta erreferentzia bere hitza dira, erreferentzia politiko handi bihurtzen ari dira. Eta hori da 4 urte izan zuen, eta beste 4 urtean eduki dute kartzelan, eta atzo bertan, New York Timesek elkarrizketa egin zuen, bere adierazpena jaso zuten, baina Zapatero oraindik gobernu buru zen garaian ere, nazioarteko 600 lagun ezagunek, Predeskibel eta Jerry Adams eta beste batzuek, esaten zuten Euskal Gizartearen gehiengoak Otegi lider politiko bezala jotzen zutela. Ezker Abertzalean, bakebideen eta estrategia politikoaren aldeko lana egin du bera Mahai Nazionalen zegoenetik, Lizarra Garazin, Loiolako prozesu horretan eta gero azkeneko eztabaida honetan, kanpotik ere meritua egin dituzte lider politiko bezala hartzeko ez Ezker Abertzale bakarrik, baizik eta Espainiako estatuak ere bai, eta egun hauetan garra adierazpenen ditu, gero Elgoibarren ere bai, larunbatean belodromoan, gero porretara joango da, gero elkarrizketak ematen hasiko da.
Eta Espainiako estatutik egunkari handi batzuek elkarrezketak eskatu dituzte. Bueno, uste nahiko adierazgarria dela hori. Lehen ipatu dugu, Mahai Nazionala kartzelan sartu zutela, inorik meritorik kendu gabe. Esan dezakegu, Mahai Nazionalura kartzelak sartu ez balute. Igual etzen beharrek izango bigarren belaunaldi bat jartzeko politikan lehen lerroan, eta igual ez dinak Arnaldo Otegi zatekin izango gaur egun den, azkeneko 15 urte hauetan izan den lehen lerroko politiko bat, ez? Ze horre hontzen Mahai Nazional bat kartzela sartu zuten, bigarren belaunaldi bat topatu behar izan zen, antolatzeko ezker hartzela, Mahai Nazional kartzelan zela, zendutela, eta bera da, horieteko bat pauso ematen duna jartzen dutena, lehen zegoen baino aurreago, ez? Badakit, justuara izan liteke personalekin, baina errepresioak... Lehen esan duzu gauzak gertatutako esplikatzen diela? Bai, ez, baina errepresioak alako gauzak ditu eta errepresioa munduan historia luzeko zerbait da, hori gaitzez, ezta? Eta askotan gertatzen dira, hau da, gaztelean esaten da, revulsiboak izan daitezke antolakuntzetan, erakundeetan errepresio kolpeak, eta momentu batzuetan hala gertatzen da, hau da, belaunaldi bat Arnaldo edo Joseba Permatx edo garai hartan aritu ziren batzuk ez zeuden oso urrun, hau da, Herri Batasunako egituretan zeuden, eta Ezker Abertzaleako egituretan, horregatik parlamentaria ere bai izan zen. Parlamentaria bazen, eta orduan esan ezagun oso hurbil zuzendaritza maila batean ere bazegoen jendea zen, ez? Baina egia da, han gertatu zela azelerazio bat, gu kartzelan sartu aitzin eman genitun urrats batzuk, orduan etorri zen oroitzeko, orduan izan zen lehenbiziko ekimena izan zen Irlandako bake prozesua aztertzeko euskal batzorde bat, horrelako foro bat, garai batean hasieran ez zirudien horrek oihartzuna izan zuen, eta horrek beste gauza askorekin batera, azkenean hortik etorri zen Lizarra-Garaziko akordioa, eta tartean gertatu zen Mahai kartzela eratzea. Orduan ere, mendekua izan zen ura, baina sabotaia ere bai, zen somatzen zen, nik horitzen dut, bozeramale gisa eman nuen azkenengo prentsaurrekoa elaren egoitzan izan zen, elaren egoitza nazionalean. Orduan, estatuak bazekien ez soilik bazuela zer kastigatu, bazekien zerbait irekitzen ari zela eta borondatea bazen. Etorri zen Mahai Nazional berriak horri indar gehiago eman zion, eta figura emergente batzuk agertu ziren. Hori onurako izan zen, eta hala esan behar da, niri dagokidanez, inolako konplexurik gabe, niretako abantaila handi izan zen, kartzelatik atera eta utxunerik etzeolako, eta maila pertsonalean, niretako gauza polita izan zen. Zuek atera eta bi Mahai Nazionalak, barruan egon zineten kanpo atera eta gero zegoena batera egon zineten. Bai, eta gero lako dekantazio bat gertatu zen, hau da batzuk segitu, beste batzuk segitu beste maila batzuetan, eta orduan ja ikusi zen, hau da duplizidade horretan ere ikusi zen, zehola Arnaldo bezalako jendea oso prestatuta eta horien aldeko apostua zen eta ikusi denez ongi egin zen, ezta. Nik detailetxo bat edo ideia bat azpimarratuko nuke. Nik lider politikoa Arnaldo, lider politiko asko egon daitezke Euskal Herrian. Nik esango nuke Arnaldo estatu gizona dena. Naizta estaturik ez dugun, eta horrek esan nahi berezia dauka, ez? Estaturik gabeko herri batean estatu gizona izateak zerbait esan nahi du. Hau da, jende askok somatzen duela estatua egiteko gizona izan daitekela. Jadanik existitzen ez den edo oraingoz ez dugun estatuaren terminotan pentsatzen duelako. Eta estatua ez da indar politiko bat, ez da iritzi, ez da egitasmo politiko bat baizik, eta komunitate baten antolakuntza eta elkar bizitzarako asmoa da, eta hori ordezkatzen du. Hau da, Euskal Herria bestela egituratzeko ilusio, ametsa, borondate ditu nahi duzu bezala, eta hori abertzaletasuna baino gehiago bada, hori ezker abertzalea baino gehiago bada, eta nik uste dute estatu gizon edo estatu pertsona ezaugarritze horren pista ematen digula, eta hori gauza handia da zen, halako asko ez baitaude Euskal Herrian. Toni Batista katalan kazetariak liburu bat atera zuen, orain dela hilabete batzuk, eta berriako elkarrezketan esaten zuen, estatu politikaria da Arnaldo Otegi. Kanpotik ere jende askok horrela ikusten du. Liburuaren titula da Bakearen izena, Bakearen prezio, barkatu, Bakearen prezio.
Mugimenduak ikusten ditugu momentu honetan, Txaloak, semea da, Gorra zilare bai. odei da eta ukalia txata dauka, beraz esan edo ja arraldotegi Zer du da, Txalo? dela, orain bederatziak bost gutxi dira, hortxe ikusten ari gara, ematen du rutira ikusten dela, hortxe dator, bera bakarrik dator, bakarrik atatzen ari da kartzelatik atatzen den jendeak eraman ohi duen bolsa estilo horrekin irrifartxu bateratzen ari da, paparrean badamaki ematen du Kataluniako hori zaliteke, Kataluniako banderatxoa baki? Bai, igual, bai, eta ikusten dugu horreatatzen nahi dela. Bueno, Guarrazil batek lagunduta nutik ate behar du, nari da oso berekoa den keinua, ukabila altxata, eta auto honetan ari dira. Beraz, horrentxe familia topatuko du, ari da bere zenideak eta topatzen ari da. Bueno, unkigarri izango da, kartzelatik ateratzen den jendearen txatu niau beti unkigarri dira, are gehiago zeurazki ikusmin jau sortzen da, za? Bai, ni ez dut denbora asko eman kartzelan, baina bi aldizatea naiz, eta bai, unkigarria da, eta bueno, baita ere gainditzen zaitu zerbait. Neri gertatutakoa, pentsazazue ze izan daiteke nau jakinik, zena ustekabea, derkizekien berak zer zeukan esperoan kanpoan, ez da? Eta, bueno, gauza ukingarria, baina pertsonalki ere, bueno, tragu bada, tragu osoa, baina tragua irentxik. Ordo den lan guztiak bezakatzen malmaitu ez da iritsiko gaur egoi barrera, Espainiako estatuaren beste aportazio bat informatiboetarako atera du. Behatzitan, zuzenean konektatzeko. Holako bat dituko. Beste aportazio bat... Bueno, orain ez dakigu, uste dugu berak gaur, hor estrado bat jartzeko asmotan ziren, ez dakit estrado azkenen jarrita da eta orduan... Karpa bat uste dut. Bai, eta hor pesatzet hitz batzuk egin dutela, horrari daizketan eskubitan ikusten dugun mutil hori odei da, bere semea, eta, bueno, pesatzet... Beste aita ez? Aita da ez? Ez dut ezatzen. Uste dut aita dela, Eta konfirmatzen dugu, baukala Kataluniako banderatxo bat, eta gero presoen ikurraukala, ez? Presoak Euskal Herria ikurraukala, eta Kataluniako zenjera damakila paparrean ematen du. Egia da gaina, lehen ipatu dugunan gatik, hori da alaba eta emaztean. Beste aita da. Bai, hori da. Arnaldotegik Euskal Herrian eta Katalunian azkeneko hortagoetan egon diren gertakizunik garrantzitsuena kartzelan bizi izan ditu. Bai, Kataluniako prozesu gehiena kartzelan pasadu, eta gero ikur bat jartzeatik aieteko bilkura eta handik egin gutxitara eta hartu zuen behin betirako erabakia, biak kartzelan ikusitu. Bai, baina honek adierazten du lehen aipatzen genuna, ezta? Saboteatzeko borondate hori izugarrizko lidergo pertsonala Arnaldoren inguruan, baina prozesua ez da Arnaldo. Prozesuak aurrera jarraitu du eta gauzak egin dira, gauza asko gertatu dira. Behar bada, bestelako logikatan Arnaldo eta prozesua, Arnaldo eta Ezker Abertzalea, eta Arnaldo eta Irekiden Aroa gauza bera, behar bada norbaitek pentsatu zuen Arnaldo beste gutxi batzuk kartzelaratuta akabo zehola prozesua eta aukera eta bar, hori ikusi da ez. Beraz ez da termino horretan irakurri behar. Arnaldo kanpoan egonda izugarrizko energia ekarriko du, nik hortaz konbentzimendu handia daukat, baina prozesua hori baino askoz ere gehiago da, ez? Nik hori azpimarratuko nure esaten zenuten Kataluniarena izugarria da Katalunian honek ere piztu duen harreta. Eta hori ere batzutan badirudi Euskal Herrian nik uste dute izan dugula autoestima arazo bat azkenengo garaietan, ez? Euskal Herrian oso ohituta geunden telediarioak monopolizatzen eta bar, deno dakigu arrazoiengatik, eta gaizki eraman dugu azkenengo urtetan hori gertatu ez izana. Ez dakit gaurko dosisak lagunduko gaitun, baina nik uste dute realitatean kokatuko gaitula. Egia da gaur egun Espainiar estatuaren gertuko arazorik handiena Katalunia dela, baina egia da, eta jende guztia eta begirale guztia dakite Euskal Herriko afera nolabait esateko izkututa jarri badut ere, eta geuk ere batzutan izkututa ikusi badugu ere, antxe dagoela pilpilean, eta behar bada falta zena edo behar genuna zen horrelako bultzada bat. Momentu baten ikusten dugu, bai, eta Arkaiz Rodríguezekin ikusten dugu, irudian atzekaldean ikusten da, nola hurbildu zezkion bateragune auziko bere auzikideak, euskaraz badon espresio hori, baina bere auziko ekideak. Nabarmena da, Andaluziako banderen presentzia, ezaguna da, Andaluziako langile sindikatuko ordezkaritzat etorriko zela, ikurriñak ikusten dira noski, eta Kataluniakoak ere bai. Badakigu Luisiak etorri dela, gure Lara Madina Beitia gure lankideak elkartzen dio
orain dela gutxi Luis Jaki, gero webgunean ikusi ahal izango duguna, ez askotan ateratzen Kataluniatik Luis Jakolako ekitalditara, baina... Bai, Kataluniako ikur hori darama eta bera esan da dago, ez, irakurriko dut. Norbait egar galdetuko balu zein zen estrategia aldatuz lortu nahi genuen helburua, honela erantzungo nioke, alor nazionalean Katalunian, da uste ez naizela bakarra, kexu moduan, aipatu dugun personalismo horien barrutik, ez den gehiago sakondu du indartu zer, baina nahi Katalunia asko handizatia, nola ez diozu ateratzen rentabilide gehiago Arnaldo Otegi bezalako politiko bat kartzelan oteri proiezio, gero egon da Friotegi, Frinolden, da dira kanpainatzuk ez, baina kosta ote den hori arrenkatzea eta nahi askotan galdeku izan diaten hori, zerratik ez gehiago eta bihar ze pasatuko zen. Gehiago profitatu. Eta bihar ze pasatuko zen. Otegia kalean dago. Hori kolektibo bada azkenean. Atzo behiratu nuen datua, etxeratena eta Euskal Preso Politikoen kolektibo. Hori pentsatzen da. Nire erantzuna zen ez nago dadoz. Nik uste dut Arnaldorena ikurre bilakatuta eta horri ikusgarritasun handiagoa emanaz presoen egoera eta auzi politikoa argitaratzen dela. Bailako iritzeak egon daitezke. Dena dene, armena da, ez soilik ezke abertzaleak, alegin hori, ala gertatu da, jendeak ala hartzen du. Arnaldo Otegiren inguruan badago beste ulermen bat, ez dagoena beste presoekin eta orain dagoen erronka da, argi uztea, zorionez bat gutxiago da, beste asko gelditzen direla, beste eskandalu asko daude, batzuk ezain ezaguna, baina, eskandalu zehatz honetan, oraingoz Rafa Diez barnean dago eta gelditzen zaio urtea baino gehiago eta hori ez da zein gauza. Bueno, nik hala esango nuke, batzutan kultura politikoare aintzat hartu behar da, baina Ezker Abertzalearen partetik, azken preso etxeratu daitezen, maila individualean, mailakatuan edo dena delakoan, eta hori dauka zehazteko eta indartzeko eta bitartean urte hauetan Otegi hartu du ikur bezala, baina ni gehiago uste dut ikur politiko bezala eta ez presoko arazo hori mahai gainean jartzea. Normalen presoak kartzalatik atera eta kotxan sartu eta horrenako nahi duna da, guazen hemendik pentsatzen dut, ez dut esango esaten badut, guazen hemendik aldera azkarrena ez dut hemen egon nahi. Kasu honetan kostatzen ez zaila. Sakabanaketaren kontua da ez, kasu batzutan bila joai kostatu zaie baita bat gelditzea presoia dena nahiago izaten dutelako kotxe hartu eta Euskal Herrira bilatzea. Kasu honetan txantxetan hau behar bada, ezain txantxetan esaten zenuna, martxa hontan ez da Elgoi Barrera, ez ondoan prestatu omen duten zelaira ere. Dute hemen irudien erretardoak ere esan nahi duzi joan, emisioa, eta orain ja ez, orduan horrek zerbait esan nahi du, seguramente jende asko ikusten ari dago. Ez da, bakebideari on egingo dion, Otegi kartzelatik kanpo gotea. Kone Pumpido fiskal nagusia zenean esan zuen, Otegi kartzelan egoteak bakebideari on egiten ziola. Hori ACBZ-ekin goratzen zera, egunkaria izteak euskal kulturari on egingo dio. Euskararen defensan itxi dugu esan zuen. Kone Pumpido, Espainiako fiskal nagusia zela, Zapateroren garaian. Zantzion, bakebideari on egiten ziola Otegi kartzelan egoteak. Gaurtik aurrera ez da gizia pasatukan. Kone Pumpido nahi kolonbalkoan, gaur Espainiako egunkari baten argitaratu denaren erdia, egia balima da, nahiko lan izango bere zein defensa egiten zen. Baita rapatu dute prostituzio sare baten finanziaketan bere zabetan. Bueno, zai gaude halako baten iristen den prestatu duten estena jokalekura edo pentsatzen dut hitz batzuk izango zitula handik, oso mantxo dijoa, zenideak inguratuta eta bertaratu diren guzti inguratuta. Bueno, igual Sagardoka jadbila berko dugu Logroñoko espetxeko zuzendariari, ondo portatu delako eta garaiz ateratzeko aukera bandiolako, edo hori ez? Ez dakit, hori beste ikuspegitik behiratu behar da, ez da? Alakoetan ez dakiguna da benetan honek ondorioak ekarriko ote ditun bestaldetik. Hau da, irudia hauek
guretako oso pozgarriak da, Euskal Herritar askorendako, gehienendako oso pozgarria dira, baina Espainiar ez dezagun ahantzi, Espainiar lege eta beraz diskurso ofizialaren izenean etako zuzendaritzako kide bat dela. Atera dena eta atera da gaztelaniaz en olor de multitudes esaten dena, ezta? Orduan eta hor ez dakit zehazki ez dute sautzen Logroñoko kartzelaren ingurua eta Zelai handi badago. Ondoan dago, esan nahi dut, dorreak eta ikusten dira, hau da, oraingoz ez da urrundu kartzelatik. Eta beraz, hori, ekitaldi politiko hori, nahi bauzu ez dago mezurik eta ez da behar ere, baina ekitaldi politikoa da, hori bertan gertatzen nahi kartzelan bertan. Orduan, gure buruari egiten ari gatzaion galdera, hau da, nola albideratu dute hau? Behar bada, beraiek ere hariko dira, eta ez daki sagardo botila, baina behar bada agian norbaite beste zerbait bidaliko dio Logroñoko espetxeko zuzendaria, eta ez sari bat behar bada. Arrazoia ote den Espainiako gobernu dagoela sartu irten hortan? Eta orduan gobernuak inpas hortan daudenean, indarrean daudenean, igual inork ez du hartu nahi izan. Ez dakit, behar bada horrek eragina izan du. Beti pentsatu behar da... Esan bidetik, ez da ekologikoa aurreko presoan irterakin nindenarekin, debekatu dira, omenaldi, itxuno... Baina da, beti debekoa ez debekoa da ondorioa, ez? Kalkulo, errentagarritasunaren kalkulo bada. Esatuzu, hau albideratu dute, baina zer egin zezaketen bestela, zein behar zuten kargatu, Guardia Zibila kargatu behar zuen, edo baitu behar zuten jakinda ze arreta dagoen etzaie interesatzen, ez? Albideratu behar izan dute besterik ez dutelako izan. Paseilo hau eragotzu dezake? Bueno, ikuspegi logiko batetik ez, esan nahi dut, konparatu nahi nun bakarrik, konparatu edo, aurreko lehenez aipatu metro batzuk egiten ari da. Aurrera ukartzela, gero ekitaldi bat ingo du zeurazki hitz batzuk izango ditu hor, gero herri harrera ingo diote Egoibarren, eta larun batean, Laster sartuko gara hortan, ekitaldi politiko garrantzitsu bat, Ezker Abertzaletzako mitikoa eta referentziala den leku batean. Baina ea lortzen duen igotzea estelartokira, jokalekura, eta hitz batzuk. Lehen ipatuzu kartzelatan honetan, nire akitela gutxienez bi aldiz egin zaizkio omenaldik, egin dira ekitaldi politikoak bere askatasuna eskatzeko, larun bate guarretan, gutxienez bi aldiz indirela, badakit, batean Anjedu alde kantatu zuen, berso batzuk izan ziren, gero bere lagunek, Elgoibarreko lagunek antolatuta. Bai, egin dira, ni pertsonalki ez dute ingurua sagutzen, eta... Baina, bueno, badirudi kostatzen zaiela aurreratzea. Horrek esan nahi du jende asko dagoela, eta audiorik eta ez dugu aditzen, ez da ze giro dagoen, baina, bueno, nabarmentzen da, pausoak oso mantsoak dira, beraz, jende asko dago, bai. Bueno, horreko plantuan ikusten duguna bere zenida dira, gatu daita dela eta Juli da bere bikotekidea. Bere garaian ere militantziak idea berea. Eta mantxo dijo. Europa daukat horrendik ikusten direlako berjauek, horrendik ez dela ez da lehen aipatu duen zelai hortara dela horretik. Hori da. Lehengoa mentzat debekoa gertatuko zen eta aipatzen zenean 200 metrotara zegoela esaten zuten, 200 metro luzeak omen dira. Lehengoen sortuko batzukin izketan eta hola, behaiek guztua zeuden ez eta esaten zuten, hemendik horrea eharrazak behar. Batetik, orain legelaria da. Zuzenbidea ez bukatu legelaria da. Bilera eta etorriko da, legelari... Kodea. Eta bestetik, etorriko da esanez. Atzo esaten nuen bezala, 6 urte pasatuko ez balira bezala. Atzo esaten nuen bezala, piskat kostatuko zaio eukitzen, Hau da... Ekegutei bat aipatu duzu, ez? Belodromo bitartan gero porrak hartu ditu eta gero Zan nahi dute, oen dela 2008an atera zen eta barneztabea guztia, ez? Eta gainera, orduan batzar batean erabakita zegoen, orduko estrategia segitzeko, ez? Imanol Muruak bere liburuan aipatzen du, nola batasunak aurre egin zion erabaki horri, eta hori erabakigarria izan zela, ez? Eta orduan, hilabete batzetako bardeztabaida bat izan zen. Lehenagotik zetorren kontu bat, zen baita ere, ez da dena mugatu behar 2008 behatzeko barne eztabaida ofizial horretara. Goratu ja, 82an Antxonek
indarkeria eta araki herritarrei ematen ziren 2004an anoetako proposamena diseinu zehatzagoa bi erreiena eta gero Loiola eta hori guztia, ez? Aurretik datorren kontua eta hori Florenek asko hobeto daki, ez da dana mugatu behar Otegiren garai horretara. Beste jende asko egin du bide politikoen aldeko lan hori eta gero erabaki hartzea kostatzen da. Eta ez soilik hori, maila batean bukatu ez dena. Hau da zen, batzutan egokipenak eta espazio politikoan, ez bakarrikan espazio politikoan kokatzea, baizik eta espazio politikoen artikulazioa bera aldatzea, horrek denbora eskatzen du, eta maila batean orain Ezker Abertzalearen baitan egiten ari den eztabaida hor ere kokatzen da, hau da, ikusi delako, emandako urratsa ez zela aski izan, eta borobildu beharra zegoela, eta behar bada egokipen edo autu horren gaitasuna eta potentzialitatea ez zela behar bezala baliatu, eta urrats batzuk eman behar zirela, eta horretan gaude, zen azken finean nik uste batzutan eztabaidak hartzen direla, hasiera eta bukaera, eta erabaki bat hartu askoz dinamikoagoa da kontua, eta dinamikotasun horretan dago Ezker Abertzalea, zorionez, eta nik uste dut, aipatu beharrekoa dela ere, Arnaldoti ateratzen dela noiz eta abian prozesuaren erdian, eta nik uste dut honek, bere orain iristen da, ez, gautzara, nik uste dut honek ere bere efektua izango dula, eta ez txarra, zuzen ere, Ezker Abertzalearen indar hori biderkatzeko. Bai, eta esan bezala, hori atera zenean, 2008an, egiteko zakoen eztabaida hori, eta gero egin zuen Ezker Abertzaleak, eta zutiken markatu ziren bide politikoa, eta hori gauzatu zuen, esan eta eginez. Hor sinesgarritasuna irabazi zuen, uste berreskuratu zuen berriro Ezker Abertzaleak. Hein handi batean Loiolan edo Barajasen galdu zuena. Gero bestetik indar metaketa aipatzen zuten, eta indar metaketa bat egin du. Ez agian behar bestekoa, maila sindikalean da sozialan, politikoan gehiago. Eta gero ezetik, hasieratik aipatzen zuen Otegik eta gero Zutiken ere bai, alde bakartasuna. Igo da gora ari da jendea agurtzen, ea audioa sartuko du, bertako audioa sartuko dugu, eta Kamara guztioietara begiratu behar dezute, frogatzeko badirila bai, Espainiar estatuan preso politikoak. Halakorik ez dira ikusten preso sozialak ateratzen direnean. Halakorik ez dira ikusten emigranteak espulsatu egiten dituztenean. Halakorik ez dira ikusten etxetatik desjabetze prozesuak ematen direnean. Eta ni posten hau hemen egotea esateko, bai,
bagerala preso politikoak Espainiar Estatuan. Badirela preso politikoak Espainiar Estatuan. Eta horrekin batera, orain dela 6 urte terdi, kartzelaratu gintuzten. Kartzelaratu gintuzten, bakearen aldeko apostua egiteagatik. Eta 6 urte terdi hauetan, berretsi egin dugu apostori. Eta mila esker eman nahi dizuet guztiei, sustengu eta sostenitu indezutelako alako apostua, provokazio guztien gainetik. Horregatik, zoriona guztiei. Eta bukatzeko, Euskaldun bezala sartu gintuzten kartzelara eta Euskaldun bezala ateratzen gera. Euskalduna gera eta harro gaude. Independentista bezala sartu gintuzten kartzelara eta are independentistagoak gara ateratzen garenean. Sozialista bezala sartu ginen kartzelara eta are eta sozialistagoak ateratzen gera kartzelatik. Eta orain tokatzen dena da irekitako bidean sakontzea eta irekitako bide hori azken muturreraino eramatea. Etxera, preso guztiak eta independentzia. Eta lehendakaririk onena Euskal Herrian, herria, gora zuek! Decía que, como dicen los franceses, en esta ocasión, bref, tendremos ocasión de poder seguir hablando. Hay quien dice que no existen presos políticos en el Estado español. Lo dicen con fruición, algunos con cierta animosidad. Pero solo hay que comprobar todas esas cámaras que nos están grabando para saber que efectivamente sí existen presos políticos en el Estado español. No existen todas estas cámaras cuando desde esta cárcel salen los presos sociales. No existen estas cámaras cuando expulsan a los inmigrantes desde estas cárceles. No existen tantas cámaras cuando expulsan a la gente humilde, a la gente trabajadora de sus casas. Por eso lo que decimos es, para los que somos marxistas, las pruebas son las que se contrastan con la realidad. Y la realidad es que aquí no habría todas estas cámaras si no supieran que hoy sale, como en otras muchas ocasiones, un preso político de una cárcel española. Hace 6 años y medio trataron de encarcelarnos y nos encarcelaron por hacer una apuesta por la paz. Y yo quiero felicitaros a todos vosotras y a todos vosotros por haber sostenido esa apuesta por encima de todas las provocaciones. Efectivamente, la paz es el camino, pero en ese camino hay que llevar esa apuesta hasta el final. Y eso es lo que me propongo hacer con todos y con todas vosotras. Cuando nos metieron en la cárcel, nos metieron como vascos y como vascos salimos. Como independentistas y como independentistas salimos. Como socialistas y como socialistas salimos. Por eso lo único que quiero deciros para el final, porque ya sé que hay mucho morbo con respecto a este tema, que el mejor lehendakari y el mejor alcalde, el pueblo. ¡Gora zuek! Hau izango zen Segurazki Arraldotegi bere bizitzaren eman duen mitingik edo zerik ez, hitzaldirik motzen abisatu du, gainera frantsesek ere ulertzeko moduan, izango zela. Bai, eta jartzen bazara bere lekuan, ez da erresa zen hitz egiteko gogoa izango ditu. Beha bereziztuna da gainera. Olergarria da, ongi hitz egiten du, gustatzen zaio, hau da, bada jendea holtzaren gaina asko sufritzen duena, ongi egin ala ez, berak ez du, nik uste dut ez duela sufritzen, badakielako edo bintzat, bere lan militantea hori ere delako, baina ez da erresa ere ongi neurtzea, eta nik esan nuke oso mezu argia izan dela, eta baieztatzen duena zen, nik uste dut errespetu
hitz egin dula, han bildutako endako, ez da, eta hori azpimarratzekoa da, zen finia jendean dago bere harrera egiteko, eta hori eskertu du, baina ja mezu batzuk bidali ditu, eta uste dute baieztatzen duela, eta nik esango nuke egin duela hain zuzen ere, eta nik uste dut abian prozesuan ere horrek kriston garrantzia hartzen duela. Ezker Abertzalearen ADN-a dena, eta da errebindikazio soziala eta nazionala ez direla, askotan esan denez txanpon beraren bi alderdiak eta baiz gauza bera. Gauza bera, Euskal Herrian errebindikazio soziala eta errebindikazio nazionala gauza bera da, ezin da bereizi. Eta mezu horretan ez du bereizi. Preso sozialak aipatu ditu etorkinak, aipatu ditu etxe ustuketak, eta aipatu du sozialismo eta aipatu du independentzia. Hildo berean. Nik uste dut hori ongi artikulatzen duela zer den Ezker Abertzalea eta zer den etorkizuna. Azken finean, hemen proiektu edo egitasmo soberanista, independentziaren egitasmoa, lehentasuna, nagusitasuna, inbestetan aipatzen den hegemonia lortuko du, baldin eta herritarrek sentitzen balin badute beren eguneroko bizitzaren erantzun onena dela, eta horri alde soziala batzuk esaten, eske alde soziala eta alde nazionala bereizi nahian, gurean ez dago bereizterik, ez dakit nunbait dagoen, baina gurean ez, soberania gauza soziala da, independentzia afera soziala da, etxustuketak, etorkinien afera ez aldago lotuta soberaniarekin, nun hartzen dira erabakia, nork erabakitzen du hartu daitezken ongi etorria egiten zaien ala horma bat, aserri bat, arresi bat eraikitzen ote den. Hori soberania kontua da, beraz, murrizketak, irakaskuntza, osasungintza, hori dena soberania kontua da, beste gauza bada zer egiten den. Hori politika da, eta politikan ez dago bereizterik sozial eta nazional, eta nik uste dut Arnaldok argi utzi dela lehenunetik borondate hori, ez? Ikuspegi, independentzia sozial, soberanismo sozial horren ikuspegia. Ni bukaerakoa azpimarratuko nuke, horretaz gain, esan du, lehendakaririk onena herria. Lehendakari gai izango omen da, eta seguru aski izango da Bildurena, baina herria. Bilduri azkeneko 4 urteetan pasatu zaiona da batetik. Eta Gipuzkoan ikusi da, bakardade hori ez. Instituzioetan bakarrik sentitzen zen, eta hor instituzioetan lagun berriak irabazi beharko ditu, Nafarroan dituen bezala ez. Hori herriarekin kontatzeko instituzioetan ere bide bat egin beharko du, eta Bilduk, EH bai baditu iparraldean lagun berriak eta herri bat aurrera doa, beraien lurralde elkargoaren aldarrikapenean, eta ikusten da, oso baikorrak ematen ari da, baina EAen bakardade hori sentitu du. Beraz, herria egiteko instituzioetan ere laguntasun hori beharko du. Eta bestetik, Bilduri falta izan zaiona da, horrelako gara historiko honetan, sindikatuetan, ez dela egon ekintza batasunik eta estrategia partekaturik. Izara Garazian egon zen, eta horretik ere bai, 85ean, aberri eguneko adierazpen bat atera zuten. Horrenik arratu hori guztien, Ezker Abertzaleko bere luzaiekin batera edo lehen mailan dauden arduradunekin batera, Rufi Etxeberria ikusi dugu baita Fernando Barrena, eta ari da lehen aipatu eguna, ez da iritsiko, ari da besarkadak hartzen eta... Arraiz, datu bat eman nahi dut. Kasutan, hau dira sortuko lehendakaria eta idazkari nagusi. Eta begira datu bat, 2007ko gutxienez ekainetik elkarrekin egon gabe daude. Eta da, sortuko presidentea eta sortuko idazkari nagusia hautatu. Hau da, 2007ko ekainean atxilotu zuten Otegi, Argalaren omenaldia dela eta 2007ko urrian atxilotu zuten Arraiz Segurako operazioa dela eta 2008ko Agustuan atera zen Martutenetik, kartzelan zegoen. 2009ko urrean atxilotu zuten bateragunegatik Otegi, eta 2010ko apirilean atera zen behin-behinean Arraiz. Eta 2007ko ekainetik beraz, ia 9 urtean elkarrekin egon gabe daude harreman zuzen eduki da, zeharkakotatik zuten. Preso baten irtera... Beraz, lehen esan du, harreman personal horiek ere berregin beharko ditu. Preso baten irtera ari gara, Pepe Zapun gaur Lorentza limonera eta gotela
kalera egora, osasun egora larrian dago, mobilizazio handiak eman dira Euskal Herrian, bereziki iparraldean bera kaleratzeko, eta orain dela gutxi aipatu zuen, eragin zuen epaileak gaurko egunarekin ere eskatzen usten berezi duela aipatzea, iondarako herri mobilizazio ondioan, mugimendutik da ankerra den espetxe politika hori zuzentzeko, egingoz zuzentzeko, eta gaur gauzak bide honean, Lorentza Egimon ere kalera aterako, bai Arnaldotek eta bai Lorentza Egimon. Batek beteko du, aurrekoa beteko du bere zigorra osorik eta ematen du osasun egoera honean daula, eta zoritxarrez Lorentza Egimonengatik izango du gauza bera esan zen. Berak osasun egoera larria dauka eta osasun egoera larria ondorio izateko du atrakoak bakarrik. Bai, orain arte ez dugu aukerarik izan beste horretaz hitz egiteko, eta gainera aukeraz banago oraingoz ez da atera, ez? Ez gaur espero da. Espero da, eta badiru erabaki hartu dela, espero ez dago besterik ez gertatzea. Lorentzana beste kontu ezberdina da, naiz eta bi kasutan preso politikoa diren, eta zen finean errepresioa eta sakoneko gaia bera da. Baina nik Lorentza Egimonen kasuan azpimarratuko nuke presio sozialaren eragina. Izan ere, azken momentura arte mantendu baita ezezko jarrera, Frantziar estamentu horien aldetik, eta presioa nik esango duke nahiko erabaki horra izan dela, gainera Madriletik urrun hartzen badira gauza batzuk, Parisetik are urrunago eta lasai asko, eta gainera Frantziar justiziak eta Frantziar Republika beti autoestima handiagoa izan du Espainiar estatua baino, eta konplexu gutxiago izan ditu erabaki autoritarioak hartzeko, eta holako erabaki justuak eta hartzeko arazorik ez dituzte izan, ez? Bestelako irudia dutelako, entzuzen ere, bestelako tradizioa, la liberté, legalité, la fraternité, baino azkenian jarrera autoritarioak aurrera eramateko konplexurik ez. Eta kasu horretan, nik azpimarratuko nuke presioa. Tamalez, beste kasu askotan oraingoz eraginik izan ez duena. Esate baterako Arnaldoren kasua. Arnaldo kartzelatik ateratzen da, azken eguna ere beteta. Han ez da inolako azkartzerik egon, han herriaren presioak ez du ezer lortu. Hori nabarmena da, ezta. Lortu du, hori egin izatea, harrera hori ere handago, ezta. Baina Lorentzaren kasuan nik azpimarratuko nuke hori, ezta. Zorionez, ikusi dugula herriaren mobilizazioak eta eragina duela, eta Ipar Euskal Herriari dagokionez han ikusten da gainera, eta hori nik uste dut Hego Euskal Herrian erronka hori dugula, ezta. Espainiar estatuan eta hori Arnaldori esker ere hausten alda, edo hori errezago izan daiteke, estatuak inposatu nahi izan du gatazkaren privatizazio bat, nola baita esateko. Hau da, estatua edo justizia ezker abertzalearekin duen lehia bat. Hori ez da jendartearen afera da, hori lehia pribatua, talde baten lehia da. Beraz, esparru horretan konpondu behar da, bestela esan da zelan buska. Hori izan da, inposatu nahi izan duten marko narratiboa, ez? Hori Ipar Euskal Herrian erabat gaindituta dago, erabat lehertuta. Han, erabat frantses diren alderdi, instituzio eta politikariek beren ganatu dute afera, eta sentitzen dute ez dela arazo pribatua baizik eta soziala, hau da, populazio osoari dagokiola honi erantzutea. Hori Euskal Herrian ez dugu maila berean lortu, eta bai, gertatzen da adibidez Arnaldoren kasuan, horre nabarmentzen da kasu honen, auzi honen itzala askoz zabalagoa dela. Hori ez da bukatzen Arnaldo kartzelatik atera delako, kontrakoa gerta daiteke, hau da, ikusgarritasun horrek laguntzen aldu, argitaratuz, ikusearaziz eta nolabait argi utziz, afera horiek azken finean ez preso gaixoena soilik, sakabanaketarena, eta azken finean preso eta iheslarien egoera ez dela batzuen kontua baizik, eta jendarte osoaren erronka dela hori gainditzea. Eta nik uste dut hor urrats importanteak eman daitezkela, eta Lorentza Egimonen kasuaren pedagogia oso interesgarri izan daiteke. Hau da, herri mobilizazioa eta instituzio eta eragile ezberdinen inplikazioa ematen denean denon onerako den urratsa lortzen da. Eta azpimarratuko hori denon onera zen, azken finean nor galtzen du Lorentza Egimon kalera ateratzen bada. Noren egoera dago arriskuan, nor senti daiteke minduta, noren egoera
makurtzen da halako zerbait gertatzen delako. Gauza bera esan dezakegu, benetan nor urratzen du Arnaldo kalean egoteak. Noren kontra doa hori. Nik uste dute hausnarketa hori zen batzutan jendeari sinestaraz zailo, benetan hau arriskua dela edo benetan mehatxua dela, ez da izan. Alarma hitza aipatu da Arnaldo Pellicer. Hori da Espainiaren kultura politikoare horrela joa delako eta ikusten da. Ni erabitako hitza da. Bai, urtensek erabitako hitza da, jarri ditu disjuntial jarri du eta batean jarri du batzuen alarmaren aurrean. Batzuen alarma, Espainiarren alarma. Biktimakin hitzen du reportaian horrean. Badutela kultura politiko aldetik Espainiak baduela, mejorarik. Ematen du kotxean ja autan sartzea dihola, momentu bat lehenago ikusi dugu Ezkerra Abertzalearen buruzarekin, Kataluniako jendarekin ere ikusi dugu. Izketan Kataluniatik etorri diren ordezkari politikoekin, orain autoan sartuko da, eta pentsatzen dugu ja Elgoi Barantza hartuko dutela bidea, Inigo Iruñekin ikusi dugu, hemen ipatu ditugu Ezkerra Abertzaleko beste buruzagi batzuekin, Jon Tardarekin ikusi dugu, bezarkatzen, eta orain ematen du abiatuko dela ja. Ez kultura politikoa aipatu dugu, eta Espainian ikusten da orain ez, gaur investidura saioa, eta elkarren artean hitz egiteko ze arazo dituzten, eta show montatzen ari diren. Baina kultura politikoa iparraldean, hegoaldean baino askoz landuago dute. Igual beste baldintzak izan dituzte, ez? Errepresioa, borroka armatua, hori guztia, baina kultura politikoen izaera landuagoa dute, eta modu artikulatu batean egin dute lan Lorentza Gimonen alde. Hango alderdi sozialistako senatari eta diputatuak inplikatu dira, hor. Eta hemen egiguren kenduta, zein inplikatzen da, ez? Baina aldogukoak ere batzuk. Ikusi izan, Otegi eta Diesen aldeko manifestazioaren aurretik, zestra izan zituzten EAeko aldugun, ez? Idazkari nagusia etzan joan manifestaziora, eta Nafarroakoa bai. Eta nian egoen eta jendeak txalotu egin zuen, Laura Perez. Eta gero, horren ondorioz eta dimisio aurkeztu zuen Roberto Uriartek barruan saltza handia zuelako. Beraz, modu artikulatu batuan lan egitea falta da hein handi batean Euskal Herrian eta herria aipatu du. Eta hor badauka Ezker Abertzaleak horrea begira lan bat egiteko. Eta lehen aipatu dut, nola Otegik nola famatzen duen Kataluniako mugimendu sozial, prozesu nazional hori. Eta aipatzen zuen baita ere, beharei gustatuko litzaikeela, bere garaian HBek zeukan arlo politiko ideologikoaz gain antolakuntzakoa. Egan, EH Bilduk horre estilo baten gabezia izan du, eta abian prozesuen ikusten da nola herrira ateratze hori, herriarekin kontatze hori. Eta maila sindikalean ere, harremanak ere bideratu beharko dira. Baina Ezker Abertzaleak berek ere kultura politiko aldetik badauka mejorarik egiteko. Lehen goretzi ditugu Lizarra Garraziko prozesua eta Loiolakoa adibidez ez. Lizarrako Garrazikoan oso goiti berako izan zen, ere. Hau da, oso gutxi batzuen artean egin zuten eta gero aplikatu nahi izan zuten hori herrietan. Lizarra txiki egoratzen zara eta herrietan ez zuen kuajatu. Goiti berako izan zen, nahiko vertikala izan zen. Ez zuen kuajatu eta, beste Otegi zagoen garai hartan. Loiolan ere, itxi ziren oso gutxi batzuk eta aurretik oso lan interesgarria egiten ari izan nazio estadio egunea bidez. Horatzen zara gaina Tolosan ezarri nahi zuten Euskal Herriko Euskarazko Unibertsitatea. 80.000 laguneko manifestazio bat izan zen Bilbon eta ELA hor zegoen eta EA hor zegoen, Begoña Errasti buru zela. Eta horra ari zen sortzen mugimendu bat, baina gero Loiolan batzuek itxi ziren, gutxi batzuk, eta nolabait kajoian sartu zuen, ez? Eta bi garai horietan, gero Espainiaren represioa jaso zuen Ezker Abertzaleak, atzera begiratu zuen eta kasik itzeukan inorrez. Orduan, lehendakari hona herrira begira lan egiteko mejora batzuk ere egin beharko ditu, agian berreskuratu da, esaten zuen bezala, antolakuntzako eredu hori, EHB-rena, aipatzen zuen Otegik, hor badauka mejorarik egiteko Ezker Abertzaleak eta Otegiren figura alde hortatik importantea izan daiteke, eta ematen du gehiago zentratuko dela EH Bildun
sortun baino. Eta hori bada baita ere datu bat. Sortu dauka laizter kongreso bat. Bateragarri izan liteke izatea hautagai hauteskundetan, lehenzik alderratu behar nun, eta orain zer? Baina hasi egiten zen kapituluka eta talka. Bakit espekulazioaren munduan idean gaudela, baina esparruan gaudela, baina Parranda Barrenari dira, bai, izan diotan lankidokaren Parranda Barrenari elkartzaiten ari dira. Baina zein garrantzia dauka Arnaldo Otegin kalean eta aske egoteak? Bueno, garrantzia handia, lehenik eta behin berak esan berri duenez, euskal preso bat gehiago kalera atera delako, gaur 2 preso aterako dira, 2 gutxiago barruan, eta hori guretzako berri handia da, ez Dolentza Gimonek ere berreskuratuko du askatasuna, eta etxera bueltatuko da, eta hori beti berri handia da. Eta nik esango nuke, bueno, euskal gizartean ikusten dela oroar Arnaldo Otegiren askatzeak badaukala esan nahi berezi bat, ez? Bueltatzen da, bere bizitza arruntera, bueltatzen da Euskal Herrira, bere etxera, pertsona bat aktibo politiko ikaragarria dana, ez bakarrik ezker abertzalearentzat, baizik eta Euskal politika gintzarentzat oroar, niretzako aski nabaria dalako Arnaldok ezker abertzalean duen lidergoa, hori eztabaidatu ezina da, baina gizartearen esparru asko identifikatzen da Arnaldo Otegik irudikatzen duenarekin, ez? Naiz eta igual ezker independentistaren boto emaile ez izan. Arnaldo Otegik nire ustez irudikatzen du bere figuran etorkizunari begirako apustu bat, oinarri sakona daukana bakearen aldeko apustuan, berak irekitako bide berrian, eta badauka nire ustez gauza oso positiboa. Arnaldo Otegik etorkizunerako demostratzen du berak egindako apustu politiko batek funtzionatu egin duela. Euskal gizartea bestelako egoera batean instalatu egin duena, eta momentu honetan sinesgarritasun horretatik asko dauka eskaintzeko bere izenean eta ezker independentista osoaren izenean. Duela urte bete inguru esaten zenuen politikoki oso aktibo ikusten zenuela Arnaldo Otegi. Gaur egun hala ikusten duzu? Izan duzu... Bueno, bere lehenengo hitzak entzun ditugu, eta niri segituan etorri zait gogora orain dela 10 urteko Arnaldo Otegi bera, ez? Hitz egiteko bere erraztasunarekin, konektatzeko eta komunikatzeko erraztasun horrekin. Fizikoki oso ongi ikusi dut, berdina, eta gogo aldetik uste dut erakutsi duela gogo horiek ez zaizkiola faltako. Beraz, aktibo diogunean maiuskulekin aktiboa. Mila esker guretzako tarte hau hartzagatik eta horren arte. Zuei etortzeagatik. Hauek Fernando Barrenaren hitzak, jarraian bateragune auziari buruz egin dugun erreportajea izango duzue ikusgai, eta horrekin... Horik izan dira Fernando Barrenaren adierazpenak, kartzelatik, Arnaldotek kartzeletek atera berritan, 11 telebistako lankidek tan dauden kazetariek Euskal Herriko kazetari gehienak han daudela gaur. Egin kontatzen, eta orain zer? Aldetetik, gero nahiko nuke joan Belodromora eta hori, baina espekulazio hortan bateragarri izan liteke sortu batzarra dauka, sortuke segurazki izango du lan handi bat alderdia handitzen, da alderdia egonkortzen, da alderdia segurazki ere morrizatzen ebai, baina bateragarri idazkari nausia da orain arte. Izan liteke, inogarrozik gabe idazkari nausi, dedikazio bat eskatuko durako alderdiari, eta baita ere gero lehendakari gai eta parlamentari lehendakari segun zatatzen den. Han, kontua ez da espekulazio baino, batzutan esaten da, asmatzea zer gertatzen ari den, eske gertatzen ari da, eta gertatzen ari dena eztabaida esparruan dago, orduan ez da aurreratzea baizik eta ikusi behar da zer gertatzen den eztabaidetan, ezta? Eta eztabaidetan esaten dut bi eztabaida daudelako behintzat. Bat abian, ezker abertzalean eta gero sortun kongresua izango dena, hori da bat, eta beharrena da EH Bilduren etorkizuna.
ez hainbeste inork ez du EH Bildu kolokan jartzen, hori argi dago, horren esparru gisa ala dago, eta ala ikusten da, ezta? Baina bai, orain arte batez ere izan da koalizioa, lau indar politikoen arteko elkarlanerako tresna, eta batez ere esparru instituzionalean. Han EH Bilduren etorkizunari begira ikusi beharko da, eta eztabaidatu beharko da, hor gelditzen ote den, edo bestelako zabalpena, edapena ematen zaion herrian baitan, eta ezaugarritze eta antolatze moldean ere bai. Orain arte ja lau indarren arteko koalizioaren eredua gainditzen ari dira, eta erabaki batzuetan bestelako prozedurak eta egin dira, ez soilik alderdien erabakia, baizik eta batzarrak, eta olako formulaia saiatzen ari dira, eta nik uste dut hori dela etorkizuna, baina hori ikusi beharko da, zen hori ez da soilik ezker abertzalean afera bat, hori beste eragile batzuekin adostu beharrekoa, eta herritar asko daude horren inguruan interesatuta lau indar horietakoak ez direnak, eta hori ere aintzat hartu behar da, doan itxoin behar da, hori, baina bai zentzu horretan, eta bai abian eztabaida eta sorturen eztabaida, ezker abertzalean ematen ari den eztabaidan, nik uste dut Arnaldo kalean egotea eta ateratzeak izan duen oihartzunak lagunduko duela. Lagunduko duela ez bakarrik eztabaidari ikusgarritasuna ematen, eta batez ere nire ustetan eztabaida ez dela soilik iritzien elkartrukaketa edo erabaki batzutara iristea. Askoz ere gehiago da gertatzen ari dena. Eta horregatik gaur ikusten ari garena, espetxetara egin ziren martxak, eztabaida hartzen ari den norabidea eta batzarretan gertatzen ari dena eta bar, eztabaida ongi dago, eta hori da funtseskoa da, jendeak zer nahi duen, zer erabakitzen duen ezker abertzaleko jendeak, baina badago ere indartze kolektibo bat. Suspertze bat, eta hori oso importantea da. Eta hortan, suspertzean batzutan, nik uste politika gintzen askotan nahasten ditugula pertsona garelako, da orduan beti esatea bihotza burua metaforak dira, nahi bauzue, nahiz eta organoak ere izan, ez da, baina pertsona gara, eta zuk erabaki bat hartzen duzunean, zer dagokio bihotzari eta zer buruari, hau da, zer da kalkulo razional edo politikoa eta zer emozioa, korapilatuta gertzen dira gauza horiek, eta edozein mugimendu politikotan hildo politikoa dago, baina egoera emozionalak ere garrantzia dauka. Eta nik uste dut, ezker abertzalean hildo politikoan inguru eztabaida badagoela, baina baita ere joera emozionalarekiko kezka bat egonda, eta hori gainditzen ari da, eta berpiste bat gertatzen ari da, eta nik uste dut Arnaldorenak ere hori bultzatzen lagunduko duela. Hori jada ikusi dugu, hau da, ez da, nik ez nuko esan orain arte dena iluntzen eta Arnaldo ateratzen delako dena argi, ez da hori ikusten ari ginen jada, esan bezala espetxetako... Indartze hori zertan ematen da, esateko barren eztabaidariaren kasuan, jende asko biltzen ari da eztabaidatara, edo jende berria da hurbiltzen lehenago hurbildoz dena sortu da? Nik uste dut batzutan kolektibo batean beharrezkoa da kolektiboa zer den irudikatzea, ezta? Batzutan gaur egun ezker abertzalea garai batean egon da kasi geto batean sartuta, erabat isolatuta, erabat baztertuta, oso gora larria pasadu azken urteotan ezker abertzaleak, eta gero izugarrizko aldaketak etorri dira, eta ezker abertzaleko jendea egon da lanean esparru askotan, beste EH Bildu, instituzio askotan eta bar, eta nik uste dut ezker abertzaleak ere behartzuela tarte txikia zen lanakan daude, eta ez dute itxoite, baina tarte bat gure inguruari begira, etxeari begira jarri, eta etxean nortzu gauden, eta zenbat garen atzemateko, eta ze indar dagoen, ezta? Eta nik uste dut hori gertatzen ari dela, ez da soilik eztabaida, eta eztabaida funtseskoena da, baizik eta elkarrekin gaudela baieztatzea, eta baieztatze horrek badu garrantzia. Gaurkoan Arnaldok ez du ezer asmatu,
esan ditun, baina berriz esan ditun gauzek emozioak pizten dituzte. Emozioak pizten dituzte planteamendu politikoa, eta ez du poesia zitzegin, politika zitzegin du, eta oso mezu politikoan, baina bete-betean jo du, bete du maila sozial horretan, arazo sozialetan, eta zen finean hori independentzia, eta hori da, lehen esan bezala Ezker Abertzalean ADN-a, baina ADN bat oso konpartigarria dena, ez da talde txiki baten ADN-a, baizik eta jende askok ongi ikusten alduen ADN, ez da talde edo sekta baten ADN-a, baizik eta virus gisa zabaltzen alden eta zabaltzen den ADN bat, konpartitua jende asko pentsatu, hori gauza bitxia da, jende asko pentsa dezake, hori da Ezker Abertzalearen betiko mezua, mezo nuklearra esan dezagun, ez? Berriz jende asko, eta orain Twitterren gure hemen geunden bitartea ikusten ari nintzen, batzu esatea, hemen aipatu duguna bandera anarkista bat zegoela. Este batzuk etorkinak hartu ditu, ari zirela Iruñeko TRV-ko langile batzuen egoeraz kezkatuta eta galderan bat egin dio norbait, eta gauza horiek ja markatzen dute. Orduan ikuste dute Ezker Abertzaleari ongi etorriko zaiola, bestelako gehiezko txuterik gabe, batzutan hori Irigorasek esaten zuen Ezker Abertzalean historikoki joera bat egon dela, berak esaten zuen del estreñimiento a la cagalera, ez dugula askotan geure leku aurkitzen beti gaudela batetik bestera. Orduan, ez da ere, hau da, gauza bada, apal egotea, momentu batzutan nekea, esan behar da, adibidez, Ezker Abertzalearen baitan presoen gaiak apaltzera jo duela, jendearen zergaitik, ez gaudelako pozik azkenen urtetan eman diren urratsak eman da presoak dauden egoran egotea, horrek ez gaitu basetzen, hori ez zaigu gustatzen, eta hori Ezker Abertzalean bizitzen da frustrazioa handi gisa, eta hala esan behar da. Nik uste dut horrek, bere tokian uzten duela Ezker Abertzalea, zori honez gertatzen zaigu hori. Ez balitzaigu gertatuko oso kezkagarria izango litzateke. Lasaitasun handiarekin hartuko bagenu, presoak eta isla ere dauden egoeran jarraitzea hori bai kezkagarria litzateke. Ez oso kezkatuta gaude, oso haserre gaude, ez bakarrikan egoerarekin, gure buruarekin ere, ikusten dugulako hori ez dugula lortu. Arrazoiak daude hori ez lortzeko. Hori badakigu zergaiti gertatu den, eta maila batean ez da inbeste grina falta, baina grina ez da aski, eta Ezker Abertzaleak grina badu, eta izan behar du, baina asmatu ere egin behar du, eta nabarmena da, gauza batzutan ez dugula asmatu. Nik uste dut hausnarketa termino horretan dagoela, eta hau da, argi utzi nahi dut hori nire ikuspian arabera behintzat, ez da, behar den autoestima eta barne potentzial horren pustutze edo hau ez da ulertu behar eztabaidaren sakontasuna izkutatzeko, ez horret, hauka garrantzia. Baina ez da gauza bera baldintza batzuetan ala besteetan eztabaida bat egitea. Eta nabarmena da horrek errazten duela barne eztabaida baldintza hobean egitea. Eta nik uste dut hori oso pozgarria dela. Otegiri tokatuko zaio emaitzen aktibazioaren garai bat ere. Hau da, 2009an kartzelara sartu zutenean, gero emaitza bat egon zen barne eztabaida horrena, aurretik zetorrena jakina, zutikena, emaitza jakin bat historiko, adierazpen historiko izan zen, indar metaketa izan zen beste ardatz bat eztabaidaarena, eta 2011an Bildurekin emaitza handi bat izan zuten, gero Aieteko etorri zen, etaren agiria etorri zen, hori ere emaitza bat izan zen, eta gero amaiurrena ez, Hego Euskal Herrian, lehendabiziko aldiz, koalizio hori, Ezker Abertzalea eta beste batzuen koalizio hori, lehendabiziko aldiz, lehenengo indarra izan zen, emaitza bat ez. Gero horre hontzen 3 bat urteko gestio garaia, gatazken ondorioetan emaitzarik eza, frustrazio batzuk, politika egiteko modu ez agian egoki batzuk, eta horre tristezi momentu bat Ezker Abertzalearentzat ere. Eta iaztik berriro ere emaitza batzuk badira ez, Nafarroan aldaketa historiko hori, Abian ere iaz hasi zuten, beraz, herri galdeketak egiten hasiko dira, 2014an egiten duzten Etxarriaren Azen eta Arrankudiaga, baina orain sorta bat dator urte eta erdi 2 urtekoa, Abianeko ondorioak, presoen balizko pauso horiek,
desarmerako foro sozialak egin dituen proposamen horiek, Eusko Jaurlaritzak egindakoak ere hor daude, sortuko egindakoak hor daude, hor ematen du emaitza batzuk ere egongo direla, ez? Eta hori, kapitalizatzeko Otegi bezalako figura bat ere importantea izan daiteke. 3 urte horietan, ez da Ezker Abertzaleen aldetik akatsak egon direla. Lehen komentatu, sindikatuen aldetik, ez da ekintza batasunik egon horrelako gara historiko batean. Bide politikoak eta molesta y estorba, nola esaten ez? Bai, ez? Aitari gabeko aro horretan, ez? Baina horren ondoren gero Lizarra Garazi oso paper garrantzitsua hartu zuten. Utzi dezue, eten txilua egiten, eten batez, albiston bat ematen, lehen galdetu ari ginen Lorentxa Gimon inguruan, Lorentxa gure lankidek baizatu dute aski utzi dutela. Momentu honetan oso denbora tarte gutxian, bai Arnaldo Otegi eta bai Lorentxa Gimon biak aske daude eta uste albiste on bat dela. Egutegi laburrean, atela kartzelatik, harreren jote kartzelan, gaur dauka herri harrera Algoibarren, baina uste hurrengo hitzordu garrantzitsua belodromoa dela. Belodromoa emblematiko da Ezker Abertzalearentzat, beti izan da neurgailu politiko bat hauteskundeetan, eta gero gogoratu dela 30 urte, Monzonen mitin handiak belodromoan izaten ziren, hortzirenak ere bai, eta geroztik Ezker Abertzale izan dut. Hauek Anoeta estadioan egin zuten behin, Bai. Idigoraz preso zegoen eta bideo batean bere ahotsa eta gero... Eta bete zen. Bete zen. 30.000 dira, belodromon amapiko eta 30.000. Bai, atzeak eta kenduta, baina zelaien bezegoen, igual 30.000 lagun bildu ziren. Belodromo itzulita, hor badago data bat, Ezker Abertzalearen azkeneko urte hauetan, garrantzitsua den Ezker Abertzaleentzat, eta gainera protagonista nagusia Arnaldo Otegi izan zen, 2004ko azaroan, 14 izan zen, orduan bi trenkarreliak aipatu zituen, eta irtenbiderako proposamen berri bat plazaratu zuen edo Arnaldo Otegi, gainera eszenifikazio berezi batekin, fular palestinarrekin, olibondoaren ostoarekin. Pentsatzen dut, tamainangatik, baina baita ere referentzialtasun horregatik bilatu dela larun bateko ekitaldia belodromoan egitea, jende asko biltzeko eta Otegiren deialdi gaitasun hori erakusteko, baina segurozki horrengo da tentun egon barko da, zen mezu botako duen Ezker Abertzalea, zen mezu botako duen Otegi berak pentsatut berak eritzen dudula. Uste duzu izan litekeela denborarekin gogoratuko den egun bat, ez jendearen kariñoarengatik eta elkartasunatik, eta emango den mezu politikoarengatik konparagarria izan liteke berrikuntza aldetik edo estrategia bat markatzeko aldetik 2004ko azaroan nintzenarekin? Espektatiban du ikuspegi politikotik? Ez dakit, ala hartuko da. Ziurrenik ala hartuko da. Aurretik edo noren? Bietara, ez da. Baina ala dirudi. Baina nik argitu nahiko nuke gauza ene ikuspegitik behintzat importantea dena. Eta da, Arnaldorekin gauzak bizkortu dira eta bizkortuko dira. Hau da, gaur goizean presoa zen. Orain ja preso hoia da, eta bihartik aurrera beste zerbait izan daiteke eta EH Bilduren baitan erabakia hartzen denean Araba, Gipuzkoa eta Bizkairako lehendakari gaia baldin bada, beste dimentsio bada orain ez bezala, zen hori gauza performatiboa dira esaten denez, faktikoak ez da Arnaldo Otegi ez du EH Bildu ezagutu. Arnaldo Otegi kartzelan zegoen EH Bildu sortu eta Maiur ere ez du ezagutu, hori dena ez duzu. Jende guztiak esango dizu EH Bilduko bozeramalerik ezagunena dela. Hori orain jendeari galdetu, bihartik aurrera, eta hala esango dizu, ez da EH Bilduko bozeramalea. Bilakatzen da zergaitik. Jende guztiak ontzat hartzen duelako eta inork ez duelako pegari jarriko. Hori ez da edozein gauza, ez da? Hori batzutan prozesu formal bat, baina askoz importante eta demokratikoagoa ere bada, ez? Jende guztiak hala ikusten duelako. Baina erreferentea bai, baina beste gauza bada hautagaia izatea. Hori horrek eskatzen du, eta nahi uste du, naizta jende guztia ados egon, hor badago prozedura demokratikoa eta hori errespetatu behar da. Hau da, EH Bilduk erabaki behar du hori, eta horrek bere momentua izanen du. Zer esan nahi dut horrekin? Azkenean, gaurko ekitaldia arratsaldean Elgoibarren
bere ingurukoek egiten diotena eta beste talde batek larun batean egiten diotena ez direla berez sorturen eta ezker abertzale ez da EH Bilduren ekitaldiak. Beste motatako ekitaldia dira, naiz eta eragile horien babesa izan ezaguna denez. Eta nik uste dut Arnaldoren kasuan etengabeko nahasketa horretan egongo garela, sortukoa izan da EH Bilduko erreferentea badelako eta askoz ere gehiago ere delako. Hau da, lehen aipatzen nuena, oraingoz existitzen ez den edo independentzia lortu ez duen estatu baten estatu gizona delako, ez? Eta hori etorkizunean hala izango da. Orduan, bueno, hitz egiten du gaur zeren izenean edo noren izenean hitz egin du. Ez dago argitu beharrik ere, ulertzen diazu. Sorturen idea fabrikan zaude. Zu sorturen idea fabrikan zaude. Beraz, aurratu guzu pixka bat, zaitez joan, otxan diora bueltate batea. Eta faiara ere, aurratu guzu pixka bat, zer esperezak egun mezu aldetik larun batean? Nik uste dute berresten ari dela proiektzioa, hau da, batzuek gainera, EAJak eta beste batzuek urratu nahi izan dute Arnaldoren irudiain zuzen ere politika zaharra zela aipatuz. Eta politika zarra eta politika berria terminotan planteatzen denez politika onuragarria eta kaltegarria terminotan planteatu behartzen eztabaida zen berria edo zarra ze garrantzia du. Benetan, izan gaitezen zorrotz. Politika onuragarria izango da edo kaltegarria. Zahar batek egin dezakeen politika onuragarria eta gaztetxo batek oso politiko kaltegarria. Berria izatea, hori neoliberalismoen logika batean daude, gaztea eta berria eta azkenengo, azkenengo iPhonea, azkenengoa da, izan gaiteke kaka bat, eta askotan kaka bat da. Baina ez du zergaitik izan behar. Politika ez da zarra da hona, eta nik uste dut, nik esango nuke, eta gainera hori, gure fundazioan eta Ezker Abertzalean Ezker Abertzalean badu bere ADN-ean, nolabait, eta ADN horretan erroak ditun berrikuntza da eredua edo paradigma. Hau da, berrikuntza handia, ausardia, Ezker Abertzalea oso gauza ausartak egin ditu azkenengo momentutik, baina beti egin du erroekin eta bazkari bizkorra eta... Goi mailako sukaldariko isebera jartzen dut, esaten dut, erroekin, sukaldaritza, erroekin, eta fast food edo ditzen dien olakoen gurea, batzuek hamburguesa kaskar baiatu gurea juarrieroa gehiago gustatzen zaigu. Denbora edo pilpil, hau da, denbora eskatzen duen zerbait. Eta hemen Ezker Abertzalea da zerbait oso errotuta, historia luzea eta historia emankorra duena, eta, bueno, termino horietan, baina hori aintzat hartuta Arnaldotegik ez du betiko mezuaren errepikapen bat egiten. Arnaldotegik innovazio politikoa ordezkatzen du Euskal Herrian beste inor baino. Ea lortzen dudan esatean, nutik etorriko da innovazio hori larun batean. Hori hasteko ez dakit eta jakingo banu ez dizuke hemen esango. Hori normala da, baina zen nahi dut, zerbait berri esateri balin badago, orduan. Adierazgarra izan da, ipatu izana gaur emigranteak, etorkinak, ipatu izana etxegabetzeak eta... Nik uste du, zenbat ditzen du, 2 minutu. Bide batera ikusten du. Hautatuta... Hori esan bezala, ulertu behar da, abianen gauza asko hortatzen dira, jende asko parte hartzen du batzarretan, badaude argitaratu diren ere ekarpen pertsonalak, badago txosten bat, eta badago giro bat, eta ez soilik hor, Twitterren, Facebooken, komunikabidetan, tabernetako bazkaldondoko giroetan, eta han atzematen da, Ezker Abertzalearen segitu zen metafora hori, ADN-en izan den esparru, errebendikazio gehiengoaren esparrua eta soberania hor, hobeki finago ibiltzeko gogori pentsatuz, ez dugunik egin da, baina hobeki egin behar da, inoiz egon ez diren aukerak daudelako. Soberaniaren afera, independentistaren afera, erronka hori, inoiz baino gertuago izan daitekelako, termino horretan bere bizitzan eta bere pentsamendua antolatu ez dutenengan. Hau da, soberania garai batean abertzale, gaur egun ez da abertzale izan behar soberaniaren gaiari erreparatzeko. Jende asko ulertzen duelako benetan soberania erabakitzeko eskubidea dela, ahalmena dela, politika ezberdinak egiteko bidea, demokrazia bestela onartzeko. Kataluniako politikak eratxe dugu? Aldaketa hori. Bestea beste. Denboraz egin beharko dugu egunen batean Katalunia eta Euskal Herriaren arteko harreman, elkarri ikasketa da,
eta Katalan ez zaien merito kendu behar inundik inora, baina askotan egin dutena da gure ideiak gu baina zeo beti aprobetxatu. Berdin da, esan da, noren jatorri zuen, gurea ziren, bueno, ez da egit, baina berai, eta gero, hemen handik etorri diren ideiak bueltatu dira hobeki eta kontrakoare gertatu da, nik uste dut elkarri kasketa izan dela, ezta? Termino horretan nik uste dut giroan dagoela aukera handiak daudela Euskal Herrian soberaniaren zerumuga hori gehiengoaren zerumuga bilakatzeko, eta nik uste dut hor gaur ja Arnaldok zabaldu duen mezua hor bete-betean jotzen dula, eta hain zuzen ere beste gure garaietako ezker eta mugimendu askatzaile guztien erronka dena instituzioak, herria, lider politikoak herrian dago betiko tentsio bat, eta agertu bere lehendakari edo behintzat ardura horretan egoteko gaitasuna edo prestutasuna agertu duen pertsona batek lehenbiziko momentutik esatea lehendakari honena herria dela, hori asmoen aldarrikapen bada. Gaina lehenagotik eraman izan du, ez? Erabertzak eraman izan du lehen. Bai, 86an Carlos Joldi izan zen, presoa. Preso hori batek izan du, atera berritan, hori. 86an HBren lehendakari gaia, Carlos Joldi izan zen, eta lehendakaririk onena herria, zerbait leloa, HBrena hori horrela izan zen. Alkaterik onena herria da, lehenbiziko udal hauteskundetan erabili zen. Zespero zuzun larun batean, ez dut lortu Florenek aurratzea, ez eta idea laborategian dago. Politikoki lortzen dudan, idea laborategian kanpo zaudetenak argitzea larun baten aurratzea. Lehen aipatu dugu 2004koa, ez? Orduan ja marketing eta aldetik batasunak ehundeko lan egin zuen. Hilabete bat lehenago izan zuen, aste batzu lehenago, belodromoan mezu, olako ikusmin bat zabaldu zuen, eta asteetan jendea egontzan zer gertatuko, ez? Eta, egun batzu lehenago, kazetariok eta jakin genuen, zer egitera zioan orduan, ezkerra hartzaleak, kasu honetan, batasun Arafat hilberria zen, eta hori guztia, bide politikoan, errei bat, teknikoa beste bat, berrikuntza bat. Izan zen, lehendik zatorrena aipatu dugu bezala, 85 jaetak bere alternatiba demokratikoan hori marraztu zuen. Hori bai izan zen, nobedade importante bat. Orain, politikoki, estrategikoki, ez da giz esango duen, baina ez dut espero berritasun handurik. Euskaz berrestea eta ni hemen nago eta gaur esan duena, ez? Ni hemen segitzen dut, independentistak hemen gaude, sozialistak hemen gaude eta Euskal Herria bere bide bat egiten ari da. Lehen politiko zarra berria aipatu dugu. 2010an zutik atera zanean batetik indarmetaketa aipatu zen. Alde bakartasuna aipatu izan da eta Katalunian hori guztiak ero egon da, Katalunian indarmetak eta hasi ziren prozesu soberanista batean han ez sortu gabe zegoen oraindik, Eta herri galdeketa pixka lehenago egiten hasi ziren 2009an, Arenys de Munten. Eta 2011an bukatu zituzten apirilean, 554 egin zituzten. Eta alde bakartasuna ere, orain ari da, gaur bertan ponentzia bat eratu behar dute, gizarte segurantzan, justizian eta bestea zer zen? Hiru, hori idazten hasteko, ez? Hori idea horiek lehendik aipatu izan dira ezkerra abertzalean, Otegiren ahotik, ordezkatu duen sektore horren aldetik, ez? Bukatzen jomarrakago, goizeko 10 badira eta goizeko 8 eta gutxitik amentxe gaude, gainera Iruñatik etorri da. Loren, zuen usaimen politikoak ze esaten zuen? Hauteskundeak aurratu litezkela Gasteizeko legebiltzarrerako aurratzakotan laizter aurki izango lirateke. Ze berez, kainaren 26ko plan horrekin badu DP batzuk, teorian 3 hilabeteko epea dira, zeutezki igual ez da derrigorrez bete beharreko, baina aurratzekotan desiente horreko lirateke, horrek zertan eragin dezake Baldin eta Arnaldotek izango balitze lehendakari gai, uste duzu estrategi politiko aldetik, hauteskunde estrategi aldetik uste duzu denbora gehiago beharko lukela Arnaldotek bera balitz lehendakari, edo hauteskundeak apilaren bukara maiatzen hasieran izan dara aurratzekotan datu egiten izango lirateke, segurezki. Edo garaiz iristen da, edo ez.
lehen dizi, uste zuen aurratu litezken ez? Arnaldo lehendakari Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko ni azpimarratzen hori zen Uxue Barkos ere lehendakaria da, ezta? Eta Zorigaitza Ipar Euskal Herria ez da lehendakaritzarako aukerarik, ez? Baina beraz ez da lehendakaria, lehendakari bat, esan dezagun. Lehendakari izateko aukera hori... Lehendakari gai izateko aukera hori aipatzen bada, azken finean da, eztabaidan onartzen delako edo ontzat ematen delako izateko aukerak ditula. Hau da, errespetu guztiarekin beste norbaitek ez da ni lehendakari gaia izateko prest nago, baina beraz Arnaldoren irudiari ematen zaio garrantzia, baina ontzat ematen delako benetan EH Bildu eragile potentea dela, ez da bakarrikan pertsona bat. Hau da, kombinazio hori da, zen finean, hildo politiko bat eta indar politiko bat, kasu honetan EH Bildu, eta erreferente potente bat. Horrek sortzen du espektatiba bat, ez hori aintzat hartu behar da. Ez dakigu zer gertatuko den, variable ezberdina daudelako, beste estatuan zer gertatuko ote den, eta estatua da komunitate autonomo bat baino gehiago. Orduan erabaki gehiago hartu daitezke hor, eta hauteskunden artean epeak ere badaude, ezin da hauteskunde bat egin. Lehendabizi markatzen duenak daukan hausitasuna, ez dago arau bat Espainian jerarkizatzen dituna hauteskunde deialdiak. Aurrena deialdi egiten duenak izango luke lehentasuna. Behar bada bai, baina estatukoa, hori da, estatua, baina nik azpimarratu nahi nuke, eta hori da aldagai bat, ez? Eta beste bada, nik atzo irrati batean entzuten nuen Podemos alduruko, orain barne eztabaidan, barne hautaketa horretan bere burua aurkezten duen bat, eta espektatibak eta aipatzen zituen, eta egia da, Podemosek espektatiba dauzkala Araba, Gipuzkoan eta Bizkaian, eta egoera gaur ja irudikatu den egoerari erreparatzen badiogu, ikusiko dugu Euskal Herria Bildu Arnaldo Otegirena baieztatzen balin bada, zen hori demokratikoki eta erabaki arte, eta New York Timesen agertu da, baina entzun behar diogu berari, eta zertan gelditzen den, hori baieztatzen bada, EH Bilduk espektatibak ditu, Podemosek ere espektatiba ditu, hau da, emaitzak, eta hor EAJ da, gerokoak. Badakigu EAJ dela hauteskundeak irabazten dituna inolako espektatiba eta kandidato gris eta kanpaina gris eta mediokritatearen irudi horrekin, eta hau da, EAJak ez du inor animatzen, Urkullu entzun eta desanimatuko lirateke, nik uste dut betiko batzuk itakoak ere. Baina gero horrek ez du isladari beste logika bada, eta horrek ez du ezker abertzalearekin ez da hola, eta beste eragile politikoekin ez ilusio hori pizten ez bada, ez dago emaitza berezirik lortzerik. Duan, hori ikusi behar, hau da, nazen finean erabakia nork hartzen du, erabakia EAJak hartuko du, eta estatukoaz gain, ezta. Eta erabaki hori hartzerakoan, egongo dira, ze komeni zaien, hau da, bi areri horiek, ezker abertzalea batetik eta Podemos aldugu bestetik, zein egoretan dauden, ezta. Han betiko zalantza dago, biak indartuko dira, biotako bakoitza indartuko ahulduko den denboraren poderioz, hori ez da jakiteri dagoen. Nik uste dut Arnaldoren kasuan hauteskundea bihar izan da ere berdin da. Denboraz nik uste dut ez dela, ez da bere irudi hori urratuko, ez da egite askoz ere gehiago zabalduko da, ikusgarritasun handiagoa izango du bere mezua, hori argi dago, ez da orain arte ez zeukana, baina nik uste dut ja egoera nahiko definituta gelditzen ari dela, ezta. Hori bai, nik uste dut espektatiba horiei begira ulertu behar direla bi gauzak, nola dauden, potentziala, nola dagoen gaur, eta nola egon daiteken hurrengo hilabetetan. Eta egia da, bai ezker abertzaleak, bai EH Bilduk dituztela kartutxoak gastatu ez dituztenak. Barne prozesua, EH Bilduren irudi antolakuntza berria izan daitekena, behar bada beste batzuek ez dituztenak, eta hor, eztabaida politiko horretan, hausnarketa politikoen etorkizunari begirako horretan, iruditzen zai
EAJ ezin dela gelditu nazio foralaren mistifikazio horretan, eta hautagai gris horrekin, hautagaia ez du aldatuko ziurrenik, baina zerbait egin beharko du, behartuta geldituko delako, eta zein finean, hemen Nafarroa eta Ipar Euskal Herria, nolabait beti prekauzi guztiekin, modelikoak izan dira zaintzu batean, indar artikulazioa eta ezberdina izaten ari delako. Nik uste dut Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian hori ere mai gainean dagoela, ez dakigun nola, baina han EAJ normalki saiatuko da aukera guztiak aztertuz, bera baztertzen duten aukerak baztertzeko. Hori normala izango da, baina EAJaren ikuspegitik, Nafarroan gertatu dena, baina bera kanpoan, aukera kezkagarria izan daiteke. Batez ere, aintzat hartuta, PSOE eta PP ez direla gaur egun oso aliatu potenteak, eta behar bada, are gutxiago, azken finean Podemosek emaitza onak lortzen baditu, ez dira izango Ezker Abertzalearen kendu dizkio bozka batzu, baina jar gaitezen horrelako etorkizunari begira, EH Bildu, Arnaldo Otegi hautagaia balin bada, Podemosek bertako hauteskundeak, ez Madrilgoak, Podemosik Ezker Abertzaleari eta EH Bilduri kalte egiteko aukera, teorian behintzat mugatzen da, ezta? Beste gora horretan berriz PSOEri kalte egiteko aukera biderkatu daiteke segun eta zer gertatzen den Madrilen, ez? Aldagai horiek ere mahai gainean daude, kostako zaigu, baina nabarmena da gaur egun eragile batzuek potentzialidade handia eta kartutxoak dituztela, eta mugituko dituztela, eta beste batzu behar bada defentsiban. Erkorekak eta Urkulluk dejada batzuk utzituzte, ez? Ekainean izan da ere, ekaina aipatu dute, hauteskundeak ekaina izan dira, ez dela hartu behar aurrerapen bezala, bezala urrian direla, eta aurten egitea dela, eta ez dute hartzen aurrerapen bezala. Aldertatik, ez dute garrantzia handirik duenik Otegirentzat, ekainean edo urrian izatea. Baina komunikazio ikuspegi batetik, ekainean ez, berdin di udaran, horren buruan. Apilaren bukaeran maiatzan... Apilaren bukaeran ez dituzte, denborari dagoen, kusiko du. Ezin dira, hauteskundeak egun berian iten dira, 26-en, edo gutxienez kortesiaz errespetatu behar dira kanpainak. Ni harrituko nintzake egun berean izatea, Espainiak asko jaten duelako. Hiruhilateko epea dago. Ni harrituko nintzake egun berean izatea Espainiakoak. Ez, Gasteizen konsultatuta eta EAkoak. Estataletan... Nien izatzen komunikazio eta estrategia aldetik, egia da Arnaldotegi da, duela zein urtetu horrein emaniz, baina dole guzti zuzuk gauza bera denitea, hiru hipotesi eman zen bat, apirilean bukaeran maiatzea hasieran, edo ekainean ezin da, errespetatu behar delako konkurrentzia hori. Eta bestal izan zekeia urrian, ez? Urria nobea da komunikazio ikuspegi batetik. Zure mezuak kalado bat eukitzeko urrengo 3-4 hilabetetan inbertsio bat egitea hor edo gauzak ez dira horren bestan batzen. EH Bildurentzat eta Ezker Abertzalearentzat urrian egitea hobea da. Abian prozesua, apirilen bukaeran edo amaituko dute, gero sorturen kongresua dago, eta behaik nahi dute, presoek oso hau zahart eta berri horiek ondoren ematea, ez? Hori da, barrotik aipatzen dutena. Denbora gehiago lukete, urrirako, ez? Gero foro sozialak ere eman ditu aholku batzu, ikusten behar da egin behar, zer egiten duenetak, zer erantzun ematen duen, baina hobe, ni uste urrian balira, EH Bildurentzat, orain udaberrian, ekainean Espainiako egin batera, egitea baino, ni uste dut. Baina, PNVek EAJak aurre dejada batzuk bota ditu. Zaki zergati den. Lehenko Urkullu lehendakariak izan zuen, aurratzekotan, aurratuko dituela Espainiakoak aurratzen hori badira. Espainiakoak errepikatzen badira, beak aurratu dut. Eta galdetuta, dela gutxi izan dugu aukera galdetzeko, galdetuta, orduan ikatzen zuten 3 hilabeteko epea eta konkurrentzia arena. Zu ados daude, egutegi politikoan Enekoitzek aipatu dituen kongresoa, foru sozialarei eta keman dizaken erantzuna, espetxe politikan edo elitezken hortan? Bi logika egon daitezke, kartutxo aipatu dituzu, kartutxo batzuk izan dituzko. Bai, esan nahi dut, barne logikan, bai Ezker Abertzaleak eta Sortun eta bai EH Bildun ere, agendan daude gauza batzuk urrengo hilabetetarako potenteak
aldakuntza batzuk, eztabaida batzuk, egokipen batzuk, nik uste dut horiek indartuko luketela, indartuko dutela, ezker abertzalean baitan, eta bai EH Bilduren erreferentzialtasuna bestetik, ezta? Eta hori hala dago. Baina hala ere, nik uste dut EH Bildu ongi dagoela kokatuta gaur jakingo balitzez, eta gainera joku hau ere lehen zate duna performatiboa denez, ja Arnaldo aterata gauzak aldatzen dira. Bihar Urkulluk erabakitzen balin badu aurreratzea, norbaitek esan dezakeen kokildu dira Arnaldoren irterarekin. Eta horrek izan dezake efektu bat, hau da, ez zaitu gaizki kokatzen ere, orduan aukera guztia, baina... Oporri gabe galditzen da. Bueno, nik ez da egite, en fin, bere egoeran ez da egite oporrik izateko eskubidea inolako zalantzarik gabe, baina ez da egite... Hoi da adirazi diguten, hoi da komunikazioko, zure alderdiko komunikazioko adirazen dutena, oporretak ikola. Baina asmoa dira, ez du... Beraz ez du oporretan hor. Ez dakit, ez du erraz izanen, nik uste dute ez bere egoera berea, baina antzeko egoera batean egon den orok, badaki hori gauza importante dela, gainera gauza bada politikarekiko grina izatea, baina preso zaude, eta egin nahi duzu askatasunean egiten diren gauzak, ez bakarrikan militantzia. Militantzia gauza erra izan daiteke, baina kontxo badaude beste gauza batzuk, eta Arnaldo bere eskubide dauka, 6 urte terdi erraz esaten dira. Bere bizitza osan amala. Ez dut uste. Berriago da WhatsAppa? Ez dut uste. Twitterra ere horrentxe... Ezagutzen zai, baina ez oraingo... Baina egia da... Zukingo dizu ikastara, zuzara tekno-ortinotako bat, zukingo dizu ikastara. Semeak ingo, Amaro urtetako familiako norbait balin badauka, berak erakutsiko zion gu baino beki zen. Hortan natiboak deitzen da, natiboa dira, ezta. Ez, ni lehen gora itzulitz, nik uste dut, eta hori behar bada EAJaren erabaki esparru horretan garrantzitsua izan daiteke, ezta. Beraiek ikustea, beraiek ere kartutxo asko ez dituztela zen, gau. Beren kartutxoak hori da bakoitzaren ereduaren araberakoa da. Zu aldebikotasunaren aldeko apostua egiten baduzu, zure kartutxoak halabeharrez behartuta daude interlokutore baten onespenarekin. Hau da, aldebikotasuna nik herri honen estatusa aldatu nahi dut aldebikotasun eredu batean. Baina hori atea jo egin behar du, baina atean dagoen, bestaldean dagoenak ez badu atea irekitzen, adios, orduan ez dago zure baitan. Alde bakarreko ereduak behintzat zuregan zaila izango dela ez, baina ni ez nago inorren zain. Nik esaten duena da hemendik urratsak eman behar direla. Orduan Madrilen nor dagoen garrantzia du, jakina, baina ez nago bere zain. Hau egon dala ez, hau badago, edo irekirik dagoen norbait balin badago, hobeki gauza gerresago izango dira. Ez bada, ez dago, baina orduan eskema horretan nik uste dut Madrilen gertatzen dena, batetik. Eta bestetik ezker abertzalean eta are gehiago zabalago dena EH Bildun eta Arnaldo Otegiren lidergorren inguruan gertatzen dena erabaki horra izango dela EAJaren erabaki horretarako. Zerbaitik, ikusten balin badute abian prozesuan indartzen ari dela ezker abertzalean, sorturen eztabaidan sortu indartzen dela EH Bildu indartze prozesu batean dagoela, plano makiabelikoan, eta beretako plano makiabelikoa ez da txarra, edo ez da gaiztoa izan behar, baizik eta kalkulo politikoa egitea eta ikuspegi estrategiko batekin, pentsa dezakete hazkunde prozesu hori lehenbailen moztu behar dela eta tempus horiek hautsi behar direla. Hori bere ikusi beharko dute. Zuk izan duzu EH Bildu ondo kokatuta dagoela eta Oterekin bareta gehiago, baina ez da pintzatu behar, EH Bildu ez dakiz ema lortuko duen ere. Kontuan hartu, 1989an Otegi Euskal Herritarreko lehendakarik gai, ez dakit ezker abertzaleak ez du termino hori erabili, orain gehiago erabiltzen dute, Mintegirekin uste lehendabiziko aldiz hasi zirela horrela erabiltzen, Joldi irena ere, baina Joldi irena beste egora berezioa zen. 1989an Eusko Legebiltzarreko hauteskundean 18% lortu zuen Euskal Herritarrokek, 14 legebiltzarkide. Eta 2012an etarena pasatuta gero, agiria, aieta gure, 25% EH Bilduk, ea barruan zuela. Eta orain ere, hor nomeritibilikoa, niztut. Eta atzen duela atea eta,
beste norbait beharko du, beraien politika horiek aurre emateko, politika sozial-ekonomikoak eta baita nazionalak, beste norbait beharko du. Eta orain arte behintzat, azkeneko urte luze hauetan, EAJ-arekin ez du bide bat egin, eta EAJ-ak Ezker Abertzalearekin ere ez, 10 urtean legez kanpo egon da hori ere bai, baina Eusko Legebiltzarreko 4 urte hauetan, bai, adierazpen batzuk, ebazpen batzuk onartu dituzte, erabakitze eskubidearena edo presoena, baina hor paperean geratu direnak, ez? Gehienak gainera akordioak hurbiltzen egin tartentan. Ez dakit adierazgarria den, baina akordioak eman dira... Akordioak udallegearena, egitear direna eta eudelena, baina udalbiltzarena ez dut egin, Ez. Eta udallegearena EAJ behar handia daukalako hori aurre atatzeko, eta PSrekin nahiz da lehentasunezko pazkidetzat jotzen duen, eta azkeneko 2 urte hauetan hala duen, ez du rekorridorik ikusten alde horretatik. Eta udelena, EH Bildu beste bat beharko du, maila instituzionalean. Eta gero sozialen ere bai, sindikatu eta bar, baina maila instituzionalean beste bat beharko du, EAN. Eta lehendakaririk horrena herria eta herriaren barruan instituzioak ere sartu behar dira. Eta horra azken betean, konpasa hartu eta ikusi beharko du nora zabaltzen duen, lehendabizi, Aldugura, PNV-ra, eta... Hori markatu nahi zuen horrein da elementu aldean etzeon, ez da Aldugurena, gainera indar handiarekin sartu dena Euskal Herriko politikan, Euskal Herriko politikan. Lehen eskema zen alderdi sozialista eta alderdi popularra eskema ezberdinak egon dira, egia da EAJ-aren harreman lehentasunezkoa eta akordio lehentasunezkoak izan ditu alderdi sozialistarekin, eta hori izan direla iraunkorrenak urtetan beste, orain badu akordio bat eta ezaguna da, zeren gane ez, ardantzaren gara iluzian ere nola lehentasunezko akordio bat ditzen, gobernua partekatu ere egin zutela eta foru erakundeak ere bai, eta udaletxe batzuk ere bai. Baina horren da elementu horreia sartzen dena. Norberaren interesetik, EAJ-aren edo EH Bilduren interesetik, hobea zen Podemos existitu ez balitz, edo igualez. EH Bilduri kalte gehiena indio, alde abertzalean EH Bilduri EAJ-ari baino kalte desiente gehiago indio eta boto gehiago hartu izkio. Nafarroan beste aldean ere bai. Aldu ez balego, ez dakit egon zen, gobernu aldaketa. Baina denbora behar da, eta nik uste dute gaur hortan ere asmatu dula Arnaldo Otegik bere mintzoan, bere lehenbiziko mintzoan, erronkak ez ditulako oraingo egora estuan jarri. Ez da aritu gaurko egoraz, ez du aipatu Madrilen, pentsa ezagun Euskal Herrian gaurko berria Arnaldo Otegi eta Lorentz Aginmundia. Ez da Madrilen nunbait investidura zerbait dago, nunbait dio zen. Jende askorendako hori kostako zaien, aiztatzea duzen, kostako zaien, gure referentzia beste bada. Eta Arnaldo Otegi ez da aritu oraingo egoeraz, aritu da luze. Eta nik uste dut hortan estatu gizon ezaugarritze horri eutsi diola. Eta nik uste dut hori importantea dela, bai Ipar Euskal Herrian eta bai Nafarroan aldaketa batzuk gertatu direlako hain zuzen ere, batzuk esan dute, mugimendu taktikoak egon direlako. Hala kontatu daiteke, baina batez ere ikuspegi luzea egon delako. Ikuspegi luzea egon da. Ipar Euskal Herrian egiten ari dire gauzak batzundako taktizismoak izango dira, izugarrizko ikuspegi estrategikoa da. Nola aldatze, ez nola kokatzen da abertzaletasuna edo ezkerreko abertzaletasuna esparru zehaz batean, baizik eta nola iraultzen den esparrua, eta hori da ikuspegi estrategikoa. Eta Nafarroan kontua hori izan da, ez nola osatzen, ez, nola iraultzen da erregimen bat. Nola mozten da, nola apurtzen da ziklo historiko bat eta nola irekitzen den berri bat, hori zea estrategikoa da. Hau da, estrategikoa joku arauak aldatzea da olako atzean, eta ez joku horretan bestela banatzea kartak. Ez, hori da, eta nik uste dut gaur Arnaldoan esatzen zuen ideien laborategi eta batutan hortan gaude, ezta? Ez hainbeste epe motzean, hauteskundeak, komunitate autonomoko hauteskundeak importantea, baina haratago joan behar da, eta soberania, Europan gertatzen ari dena, munduan gertatzen ari dena, zer izan nahi du Euskal Herriak. Eta hor joera batzuk interesgarria daude, eta beste batzuk kezkagarria, eta Podemosena hor tartean kokatu behar da. Horrek ekarri lezake vektore berri bat irigitzea, ez uste aurreko zure mintzuan aipatu zula, ez hasitzarra kalkulatzen, Podemosekin batera emango tezun, eman lezaken ez, Podemosek zaukan proiezio bat
abenduaren horiko hauteskundeetan dauka proiekzio bat, orain bi neurgailu dauzkagu, beti ere oso bentola dienak, ez? Abenduaren horiko hauteskundeen proiekzioa Gasteizko Parlamentuan, legebiltzarrean, eta azkeneko inkesta handi batein dena ja jetxiten duen, ez? 21-tik 18 edo jesten zuna. Eliteke, Ezker Abertzaleak EAJ-arekin nahi izan du gehiengo bat osatu, gehiengo abertzale osatzekotan gainera azkeneko 2 urte hauetan, kenduta beste alderdiak. Nik uste lehenbiziko gauza Podemos aldugu edo aipatzen denean Euskal Herriko 4 herrialdetan nik bi gauza azpimarratuko nituzke bere konplexutasunean. Bat, ez da mugimendu endogeno bat, ez da hemendik sortzen den zerbait, baizik eta kanpotik etortzen dena, hori hala da. Horrek ez dio ezerkentzen, baina hala da, ez da. Eta bigarrena, ez da sufle bat, baina bai. Hau da, badago olatu, alubion punto bat, hau da, ez da sirimiri bat, ez da urtetako sirimiria, da beste zerbait, da ekaitz bat, kasu horrek ez du esan nahi gelditu daiteke, ura gelditu daiteke nivel horretan, baina ziurrenik ez da nivel horretan geldituko. Baina hori ikusteko dago. Argi dago, Podemos ez dela epe ziklo luzeko herri mobilizazio baten ondorioa, ez da beste zerbait. Horrek ez dio ezerkentzen. Baina hori esan da, egia da, nik uste dut, oroar, eta naiz eta 2 mailatan independentismoari kalte egin dion, epe motzean, botuetan, eta epe luzean, eskala estatala berrez ere aintzat hartzen duen heinean, estrategikoki hori kaltegarria da. Hau da, gero eta jende gehiago pentsatzen zuen Euskal Herrian estatu mailako eskalak ez duela zertarako balio, aldaketarik ez zela gertatuko, eta Podemosek berriz pizten du erreferentzia hori independentismorako txarra da, kaltegarria da. Baina bi gauza horiek hartuta, nik esango nuke oroar onuragarria izaten ari dela. Zergaitik, kezkagarria dena, baina hori Ezker Abertzaleak bere neurriak hartzen alditu efektu hori mugatzeko, Ezker Abertzalea eta independentismoa egin dezaken kaltean. Hor dago, baina bestetik egia da erregimenaren, hau da, 78ko, ditu Espainiar Konstituzioan erregimenaren oinarri sozialaren ahultzea da, eta desplazamendu bada. Hori Nafarroan nabarmena izan da. Nafarroan aldaketan lortu da, ez bakarrik indar politiko bat agertu delako, Podemos. Baizik eta jende multzo batek erregimenetako alderdiak bozkatzen zuen jendeak posizioa aldatu eta beste posizioetara joan delako. Eta hori, Ezker Abertzalea eta beste eragile batzuek hori gertatzea albideratu dute eta bultzatu dute. Baina politikagintzan gauza bada higadura sortzea eta beste bada higadura hori errentabilizatzea. Gauza ezberdina dira. Zuk kolpeak ematen dizkiozu harresiari eta harresian zulo bat egiten duzu. Baina batzutan harresitik erortzen dena baliatzen du harresitik gertuen dagona, eta ez zu. Orduan hori EAJ-ko ederki egin du, beste batzuen desgasteaz baliatu, haragatan bazen liburu bat, ez, l'árbol de las nueces, eta en fin, hori dena, baina halako efektuak ere gertatzen dira. Baina batzutan gerta daiteke, eta hori ni uste dut maila emozionalean ere gertatzen da, batzuen dako, urteak eta urteak borrokan eta hauek agertu dira, inorez hau da, telebistatuko tertulia eta daudelako, eta lortzen dituzte, hori mingarria da, hori ez da gozoa, ez? Baina egia da fenomeno hori ere onuragarria izan daitekela. Nafarroan hala izan da orain arte, pelikula ez da bukatu, inoiz ez da bukatzen ez da, baina zergaitik ez komunitate autonomoan. Nik behintzat mai gainean jartzen dute zea hori. Ezker Abertzalea eta EH Bilduk forogatu dute, adierazi dute, bakarrik eta nolabait esatu, elementoen kontra aurrera egiteko determinazioa badutela. Hau da, Ezker Abertzalea, EH Bildu ere, ez da kokiltzen bakarrik eta izugarrizko persekuzioa eta hori Gipuzkoan eta toki askotan ikusi du, bados. Baina baita ere ikusi dugu elemento guztien kontra egitea igual ez dela onena eta batez ere aukerak sortzen badira. Gipuzkoako kasuan, ez da bai batzutan nahiko alperrikakoa izan daiteke, zerbait zen norbaitekin egoteko norbait hori existitu behar da, eta ez zen honez. Behar bada orain bai. Orduan, EAJ nik uste dut orain aurkitu nahi dula bere lekua sanaz 3 interlokutore nagusi egongo dira, beraiez gain, hau da, EH Bildu, Podemos eta PP-PSOE, eta orduan EAJ aukeran dago 3ekin akordioetara iristeko. Hori da zentralidadea. Baina egon daiteke beste zentralidade politiko bat, eta da hemen
ardatz beraren bi alderdiak daude, edo ditu nahi duzun bezala, badago aldaketa sozialaren beharra soberaniarekin lotuta, baina kontinuo horretan, EH Bildu dago kontinua osoa nolabait ikurtuz, eta batzuk gehiago daude esparru sozialean, ditu Podemos eta beste batzuk, bueno, euskaltzaletasuna ezagitea abertzaletua, ditu nahi duzun bezala EAJ. Eta EH Bildu izan daiteke artikulazioaren puntu nagusia, zentralidadea. Orduan, bueno, hori ikusi beharko da, baina nik uste dut EH Bilduren aukerak orain arte ez bezala, orain arte EH Bilduren aukerak ziren bi, edo bakarrik nagusitasuna lortzea, edo EAJarekin egitea. Orain ireki da 3. bat. Eta hori aldaketa kualitatiboa da. Eta berak eraldaketa soziala eta politikoki eta nazionalki aurrera egin nahi badu, biekin kontatu beharko du. Baina momentuan biekin kontatzea, nuzet nahiko ezinezkoa dela. Nafarroan bai geroa bairekin dago, hor barruan EAJ dago, baina EAJ eta geroa bairen artean badaude desberdintasunak, eta han Podemosekin badago. Han erregimen baten kontra ari ziren, erregimen beraien hitzetan, ez? EAN ez da UPN bezala hartzen EAJ, hori da beste kontu bat. Orduan, EH Bilduk, hori, azkenean bizagarra bat, bezala ez, jokatu dezake, konpasa alde batera o bestera zabaldu hartu. Bietara zabaltzen momentuan zaila da, biekin, ez, lehendakaririk gorena, herria eta soziologikoki toki guztietara iristea da momentuan oso zaila da. Eta beraz, autu bat bezala egin beharko du. Horretarako numeroak behar ditu. Baina sorturen zenoko autorin da, garbi gelditzen da, sorturen zenoko momentuan, garbi gelditzen da, EAJ-arekin ezin dela zerren, eta ezin dela EAJ-aren zailegon. Oso termino... oso termino determinantetan esateko. Baina kontua ez da hori, nik uste dute Ezker Abertzalean eta EH Bildun ere, egin diren hausnarketa batzuk alde bakartasuna eta aipatzen denean, alde bakartasunaren apostua Ezker Abertzaleak egiten du negoziazioaren zapuzketaren arabera, hau da ez? Eta negoziazioa, Alier, Loyola, Lizarra Garazin inguruan. Eredu hori agortutzat ematen da, orduan hortara iristen da. Baina EH Bildun dauden beste batzuk ere alde bikotasunaren ustutzetik edo baztertzetik datoz, baina beste alde bikotasunetik. Hau da, EAren kasuan da, estatuarekiko, estatutuen inguruko negoziaketa eredu horretatik ies. Zergaitik, konbentzituta daudelako, eta nik uste dut hor EH Bilduk badaukala aukera bat ere agerian uzteko aldebikotasuna zentzu orokorrean egin duela huts, ez soilik negoziazioarena. Estatuarekiko estatutuaren betetzea eta hainbeste urte pasata, EAJak ez du lortu ez da emandako hitza betetzea. Ez da, gehiago lortu nahi dugu, ez da egia. Garai batean hitzartutakoa ez dute bete. Orduan, zentzu horretan agortuta dago ere, erabat agortuta dago aldebikotasunaren. Orduan, ikuste dut hor, zentzu horretan kontua ez da inbeste sortuk edo EH Bildu zer ikusten duten, baizik eta gaur egun EAJak bere estrategiaren inguruko hausnarketa egiten ez badu, gerta daiteke interlokutore da eragile bezala bazterrean gelditzea, edo behintzat agortuta gelditzea, baina ez beste inork atea isten dielako, baizik eta lehen esatuan aldebikotasun hori momentum batean EH Bildu arrazoi ezberdinengatik, eragile bakoitza bere ibilbidea duelako, zatu ezin da Madrilen zain egon, baina beste hausnarketa bat da ere EAJarekin gertatu dena, eta EAJarekin Araba, Gipuzkoan eta Bizkaian, nik uste dut EH Bilduk ere ondorio batzuk atera ditula, eta da ezin da EAJaren zain egon. Hori da, sorturen azkeneko dokumentuan zehazki eta espreski literalki esaten dena, ez? Baina ez du baztertuko... Ze orain dela 25 minutu esan dut bukatu behar genula, eta agortoko zaizkigu bateriak, ez humanoak, baina bai beste abuer, eta ezingo dugu segitu. Zuk ikusita bateria humanak ezin dira agortu. EH Bilduk Euskal Bidean ez du baztertzen estatuarekin aldebikotasuna. Estatua pres badago, baina EH Bilduk EAJarekiko ez du baztertuko aldebikotasuna pres baldin badago. Gertatzen da, orain arte ikusi duela hori ezinezkoa dela. Baina hemen eragile politiko abili baldin bada EAJ da. Eta azkeneko eudel eta udal legea eta ez, horre mugimendu batzuk egin ditu eta ahaldu gurekiko ere egingo ditu.
EAJak. Ikusiko du, batetik, EH Bildu egon daiteke bloke bat EH Bildu eta aldu osatuko dutena, eta bestetik EAJ, PSE eta igual bien artean beste baino gutxiago dute. Eta PP-ren babesa beharko luke, kasu horretan, segitzeko. Baldin eta besteek, azkenean bat egiten badute, maila instituzionalean mintzat. Horren, EAJ mugituko dela dudarik gabe. EAJ-ari niztuet interesatzen zitzaiola PSOE, Podemosekin eta horre akordio batera iristea Madriden, gero EAen Podemos pixkat baldintzatzeko eragiteko, ez? Beak Madriden eman zezakeen balizko babes bat zela eta karta guztia jokatzen ditu, Madrilen, EAen, Nafarroan, dana jokatzen du EAJak, eta herri babesare badauka. Eta horregatik dago, 2019tik Eusko Jaurlaritzan Patxi Lopezen tarte horrekin dut, baina karta guztia jokatuko ditula dudarik gabe. Bestearena, EH Bildurena da, autu bat egitea. Baina zenbakiak beharko ditu, 38 beharko ditu. Eta 38 lortzea gaur egun 21 ditu. Eta ni usteet ahalduguk utziko diola olatuaren gaina zeituko duela urrira arte. Abenduan oso maitza hona lortu ditu, EAen botoak gehiago lortu ditu, EAJak baino. Baliteke orain gutxiago lortzea, baina legebiltzarkideko kopuru handi bat lortuko du. Azkeneko inkestan 18, eta abenduaren ohiko proiektzioen 21. Abenduaren ohiko proiektzioen 21 ematen dio, eman zion, eta azkeneko inkestan 18, baina ikusi beharko urreko hilabetetan. Bai, aukerak irekita daude, baina nik bi gauza eta honekin bukatzen dut. Bat, nik uste dut, bai, EH Bildu argitu, komeni zaiola argitzea zein den bere planteamentua, ez dut esaten ez duenik argitu, baina nik uste dut argitu eta borobildu behar duela planteamentu argiarekin, eta nik uste dut Arnaldo ezagututa, Arnaldo bere interes berezia izango duela posizio argia izateko, zen asko gustatzen zaio hitz egitea, baina gustatzen zaio batez ere argi hitz egitea, eta nik uste dut hori eskertzen dela, ez? Hori gauza bat orduan ikusiko dugu, gero datuak beste kontu bada, ez datuek eman behar dute, baina behintzat irizpide bat, eta bigarrena aintzat hartzekoa, EAJ Nafarroan ez zegoen egin denaren alde, hori gertatu da, eta EAJak hori irentsi behar izan du, baina eten bere asmoa. Eta konturatzen bazarete, ez duzue alabantza hundirik entzungo Nafarroako ereduaz EAJaren aldetik. Aradoa zenean, bai, baina Gipuzkoan eta Bizkaian ez. Ederkirakite hori ez dela beren eredua hemengo lurralde autonomorako. Hori argi dago orduan. Kontua ez da soilik EAJak zer nahi duen, baizik eta EAJak zer egiteko EAJ zer egitera behartzen alduten beste eragileek. Eta hori mai gainean dago. Orduan EAJak ere beste momentu batzuta beste gauza batzuk egin nahi zitun, agian ezin ditu egin. Eta hor batean dago indar korrelazioa Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian, baina bestetik oso importantea da estatuan zer gertatzen den. EAJaren ereduak behar du halabeharrez etorkizunean, behar bada hauteskunde hauetatik haratago, estrategikoki behar du beste norbait mintzakide bat Madrilen, eta nik ez dakit halakorik egongo den, behar bada bai, behar bada ez, baina hori ikusteke dago. Nostet ala ere mintzakideen beharraz, hori berriro egituko gaut, eta ez du bukatuko, baina nik uste dut armagabetzerako eta espetxe politikan aldaketarako denok behar dugula mintzakide bat Madriden kartzelan giltza, zean Madrid daukalako, behitzat bi giltzatako bat, beste herritarre daukagu, baina bat Madrid dauka, eta gero armagabetzean ere, armagabetzearen sinesgarritasuna Madrid de Parisen emango dioten, ez eta liteken ni ados nago, ezin dela beti egon horren zai, zebestela ez da Madridek markatzen. Lorentzarena eta kasu zen adibide batetik ondorio guztiak ateatzea arriskutsua da, erakusten digu benetan herritarro dugula giltza, ez da metafora hutsa. Horretik izan dut bi giltza diela. Hori da, orduan eta nik esango nuke beste gauza bat, estatuaren giltza ahultzen da garrantzi gutxiago ematen diozun heinean. Hori ere performatiboa da. Beraien giltza ezaugarritze hori kolokan jartzen duzun heinean, kolokan gelditzen da. Zure, hau da,
hemen gauza kasko aldatu daitezke, esaterako kartzelen eskuduntza transferituz gero, gauzak erabat aldatuko lirateke, beti ere presoak Euskal Herrira ekarriz gero. Baina, han epe motzean gauzak asko aldatu daitezke, borondatea baldin badago, baina borondate hori ez da inbeste Madrilen egon daiteken borondatea baizik, eta hemendik bertatik gertatzen dena. Bueno, getuko dugu? Bai, datu bat eman nahiko nuke, datu bat, Otegi Karreko aldiz irten zuen kartzelatik, 2008ko abuztua, azaro hartan Josen Goia Euskal Presoen kopuruan, 772. Urduan egon da gehien. Orain erdia daude. Beraz, bueno, 380 bat preso urduan zebenak, ez? Bentsat, kanpoan daude. Eta ni uste dut ezkerra abertzalearen urgentzia. Bestea da, ikuspegi estrategikoa eta patxada eta eraki taktikoak baldintzatzeko halako eragile beste, baina urgentzia ni uste presa badaukala presoekin. Eta alde horretik abianen eman diren eztabaidak eta dauden txostenak gogoetak eta eman diren mezuak ere, pauso ausartak berriak egokiak izan ditezkela. Oso, bueno, eskerrik asko, horrenaiz eta neko itzez naula, plazar bat izan da zuekin Euskal Herriko politikaz ikastaro trinko hau egitea, eta eskerrik asko noski hau posible induten etxeko lankide guztiei. Zerrenda luze bada eta ez dute dena aipatuko, baina jende asko mugitu dugu aurre inalizateko, bai irudiak eukitzeko Logroñotik eta baita gure arteko solasaldi hau plazaratzeko. Eskerrik asko baita ere Hamaika telebistari eta Arrezki eta Bideo agentziari, irudien horrikuntza mondi dutelako, eta segituko dugu eztabaida, segituko dugu eta hitz eta pitz Euskal Herriko egoraz. Eskerrik asko eta horrengo arte. Eta zuei eskerrik asko, guri begira uzareten guztioi. Luze jardun dugu, 2 ordu terdi jardun dugu hemen hizketan, jardun dute hizketan. Eta horrengo arte, eskerrik asko.